Hernani Burujabeko eolikoen lantaldetik antolatu dugun transizio ekosozialaren bigarren saio honetara. Gaurkoan transizio ekosoziala udalerrietatik zein bide jarraitu edo izango dugu ardatz, eta horretarako hainbat udalerrietatik etorritako gonbidatuak dugu. Xabi Gartua, Oñatiko zinegotzia, Gurutze Etxezabal, Orexako alkatea, Aitor Perez Bueno, Izabako zinegotzia eta Aitor Rosa, Zumaiako energia estrategia txostenaren egilea. Mila esker etortzeagatik, eta nola ez, Galarragari ere bai, aurrekoan bezala moderatzaile lanak egiteagatik. Besterik gabe, mila esker denei etortzeagatik eta saioa hasiko dugu, zuena ditzat. Ana Galarraga. Eskerrik asko. Benetan, lehenengo plazer bat izan zen pilo bat ikasi genuen eta gaur aukera paregabea daukagu. Justu, adibide egiazkoetatik eta ja praktikan daudenak batzuk eta beste batzuk proiektu horiek ja landuta baldin badaude ere martxan jartzeko eta abiatzeko puntu horretan ikusteko eta ikasteko danok ere eredu desberdinak dauzkagu elkarren artean. Aurkeztu ditu izena, baina hemen badaukadan pixkaratu batzuk jakiteko zerbait gehiago herrian bertan aztertan ari dian eta aipatuko dut labur-labur, baina gero beraiek azalduko dute. Adibidez, Xabier Gartuari buruz, Oñatin esango dut, tradizio luzia daukazuela, energia berriztagarria sortzen, municipalizatuak dituzue, zentral hidroelektrikoak, eta badaukazue herrigune osoa konektatzen duen eta udalaren esku dagoen energia banatzaile bat. Udala, energia merkataratzaile bat sortzea da gaineraz, eta horrela herritarrek Oñatin bertan sortutako energia berriztagarria kontsumituko dituzte. Zuen esanean, oso handi bada energia burujabetza ezta? Hori kontatuko dugu zer da. Gurutze Etxezabal, Orexako alkatea, aitzindaria izan da, Orexa energia komunitate bat sortzen, herriko etxe guztiak, enpresa guztiak eta udala komunitateko bazkide dira. Eta guain energia biltegiratzeko bateriekin izteatzen garen. Horri buruz ere itzengo dut. Aitor Rosa, Zumaiako energia estrategia 2020 txostenaren egilea, Zumaiako energia estrategia lanean, udalarriko kontsumoa neurtu zen eta potentziala aztertu zen. Hori ikusita, estrategia bat definitu duzue, 25 neurri proposatu dituzue, eta planteatzen dena da, energia kontsumoaren murrizketa eta kontsumitzen den energia jasangarri izatea. Hori hobeto esango zu. Eta Aitor Perez, Izabako zinegotzia, Izaba udala energia produkzioaren, banaketaren eta elektrizitate merkaturatzailearen horrela, zentral hidroelektriko badaukazue municipalizatuta eta esan bezala elektrizitate banatzailea ere udalaren esku dago. Hidroelektrika Izaba, ez heldu. Hoxe jartzeko. Merkaturatzaile bat ere sortu zen duten, energia biolezka ibaia energia, eta eredu oso interesgarria, zalantzari gabe, orduan, fiskala hori esan dutena, eskatuko dizuen lehenengo galdera, horren izteko, azkierako abia puntua, lehenengo motivazioa, zein izan zen, ez azaltzia, behibalortik hasita, eta... Oñatin kasuan, urteak dira, energia sorkuntza udala jabetzakoa da, Oñatiko urjauziak eta urjauziatu bitartez energia sortzen duna. Kopuru aldetik, herriko kontsumo domestiko guztian beste da, gure zentralak sortzen dutena. Ez da Oñatiko kontsumo dena bestekoa, baina gutxinez kontsumo domestiko osoarena bai. Banatzaile ere urtean betianik izan dugu, herri gehienak bere garaian Iberdrola izan duzioten herriko sarea, Oñatik mantentzera gizun. Eta hori dela eta energian inguruko kontrola daukagu, eta hortaz aparte ere Iberdrola eta irazte dituzten dirutza horiek gure kasuan herrira bultatzen dira. Peaja horrek ez daudelako kostuen arabera ipinita, baizik eta kostuetan bastante gorago. Eta merkaturatzailearen bueltan bere garaian saiatu zen herria merkaturatzaile bat izaten, baina horrek zegoen zailtasunak ikusita egin zuen izan zen
herri txiki askorekin batera merkaturatzaile bat ere sortu, Espainiar merkaturatzaile bat izan zena, CHC. Eta horren bitartez herritarren kontratuak eta kudeatzen hasi zen. Hor ikusi genuna zen, nolabait, herria bazkide zela merkaturatzaile horretan, baina horren kontrolik ez zeukala. Merkaturatzaile horrek, azkenean kobratzen zuen, depitzen zuen presioa, beran nahi zuena zela, eta erabiltzen zuen energia bataz besteko mix bat ikusita kutsakorren, energia nuklear ikaragarri erabiltzen zuen, gazarreta ikaragarri energia sortzen zuen, da berriztagarri aldiz oso gutxi. Orduan, ez genuen zentzuzkoa ikusten, udalaren izenean CHC merkaturatzaile horren kontratuak bultzatzen ibiltzea, alde batetik kostu aldetik ere, etzelako merkena nahi zuten presio epitzen zutelako, eta bestetik energia mix horretan ere berriztagarria alboratuta zaukaterako, orduan esan nago aldatu beharra dago. Bere garaian horri biltze horretan esperientzia eta jakintza energiaren inguruan akumulatu genuen, eta hori ere lagungarri izan zen, esan salto bat egin behar da, eta orduan azkeneko urteetan ibili garena da nola lortu dezake gure energi merkaturatzailea, nola eta herrian sortzen dugun energi berriztagarri hori, zuzenean herritarrari saltzeko, merkaturatzeko, eta gainera tasa ikuspegi batetik, hau da, kostu ikuspegi batetik. Paradoja handi bat ere gertatu zelako pandemiaren ostean eta Ukrainiako gatazka eta barretan, energia enpresio ikaragarri gozen horretan, energia saltzen zutenek, diru asko egin zuten, gure kasuan oinatiko hori jauziak izan daiteke aurreko urtean 900.000 euro fakturatzetik 1.900.000 fakturatzea iritsi zela gauza berdina egin da, energia berdina sortuta. Hori izan dezake udalarentzat oso ona izan zela, 1.000.000 euroko diru sarrera, baina aldiz, herritarrek, beraien fakturak proportzio berdinean igoera suertatu zen, CHC, garaiaretan energia garesti dago eta orduan 5 pagatu beharren, orain 25 pagatu behar da, eta herritarrek ikaragarri ordaindu behar izan zuten. Ikusten gendun, herrian sortzen badugu kontsumo domestiko guztien besteko energia nola liteke, energia oinarrizko behar bat bezala ulertuta, herritarrek igoera hori ordaindu behar izatea, herrien daukagunean energia berriztagarrien sorkuntza. Orduan, erabakia hartuta zegoen, merkaturatzaile CHC horretatik aldendu eta gure propio bat sortu. Eta, ja egin beharreko laketa guztiei eginda daukagu, lizitazio bat ere horre laguntzaile izango denaren bilere aritu gara, Goiernerrekin elkarlanean gabiltza, eta espero dugu hurrengo asteetako albiste izatea, ia merkaturatzaile martxan daukagula, eta honek bermatuko diguna da, herrian sortzen den energia berriztagarri hori, tasa eta kostu ikuspegi batetik herritarren eskura guztia. Orexak kasuan, kokatzeko ez, Orexak 110 biztanle ditu, Gipuzkoako herri txikiena da, eta energia proiektua, energia lanketa dator 2012 gutxi gora bera. Zaila data bat jartzea, baina 2012-tik. Dator herri estrategia batetik. 2012an, Orexan biztanlerian 30%, 25 urte baino gutxi gozuzken, horrek esan nahi du oso ume asko zeon garai bat zara 2012a, eta hor pixkat herri bezala nolabait aurrera begirako estrategia bat lantzea erabaki zen. Orexa bizirik estrategia deitu zitzaiona. Nolabait ere, Orexak aurrea begida, zituen erronkak eta zituen aukerak aprobetxatu eta gazte horiek edo aurre horiek herrin bizi proiektu bat era egokian garatzeko ez. Eta hor, estrategia horren baitan, lan guztien Orexak zituen, esango genuke, potentzialidadeak edo errekurtsoak. Eta hor, kointzidituzun denboran, Orexan zentral hidroelektriko txiki bat zeon, bere garaian funtzionatzezuna, baina azkeneko urtetan abandonatuta zeona. Eta udalak eskatuzun azterlan bat egitea, hortik berriz martxan jartzeko edo zer egin ote zitekeen. Eta azterlanak
etxipena ekartzigun, esan zuen zentral horrek ez daukala gaitasunik inolako energiaik sortzeko, baino aldi berean horreixa daukan eguzki aldea behi da horako eta orientazioagatik eguzki energia aprobetxatzeko oso toki hona zen. Eta orduan, inoiz pentsatu ez genuen alternatiba bat jarri zen mahai gainean, eta nolabait ere energia lanketa bat egiteko pausoak ematen hasi ginen. Eta hor energia proiektu bat baino nolabait garatu zen herri proiektu bat, ez? Hau ez da energia proiektua, eta herri proiektu bat nun Orexako herritarrak Orexan gustora eta duin bizitzeko nolabait energetikoki buru jabeak izateak eta energia ekoizteak eman zezakeen onura hori aprobetxatzeko. Eta hortik hasi zen bidea. Eta hortik nolabait, Orexia bezalako herri txiki batean egin udala da motorra eta udala da nolabait ere tiratzen duna gauz guztietatik, ez? Eta udala hasi zen sorkuntza teilatutan instalazioa jartzen. Eta hau dena gertatu zen, haindik energia fotovoltaikoa gurean garatzen zenean, batuko zerate impuesto al sol hori martxan zeon garailean, eta izan zen apustua ausarta eta estrategikoa, pentsatu zorreke, nolabait bukatuko zala etapa hori, eta etorriko zala berriz eguzki energian da energia berriztagarrien apustua egiteko garaiak. Eta hortik, pixkat, udalan gidaritza hortatik, gero herritarren implikazioa eta gure ohitura ere dauzkagun arazo guztiri modu kooperatiboan erantzuteko, ze Orexak badu hortik, nolabait sortu zen energia berriztagarrien kooperatiba, Orexako EBK, eta hortik hasi da nolabait bide hau. Bale, ni nire Zumaiako ez, eta pixka hitzetea etor, Zumaian indako lan inguruan. Abia puntu esan zen, 2019 inguruan, udalak esan zula, zein marko dut energian arluan. Ego argumentik Orexia ia zitatualako oso, baina herrik gehienak bezala, Zumaian ere ia ez egin gabe zion. Eta orduan pixka udaletik esan zuen, bide horri edo moduko bat, estrategia bat, finkatu beharko dugu, udal bezala, herri bezala noan nahi duen energia egokionez. Eta pixkaia asmo horrekin baita ere, ikusi dezagun, zein da gure konsumoa, zein da gure aukera, zein da gure potentziala, bertan energia ekoizteko, eta pixka tortan ezela, nolabait nahi ezkauzien laguntza egiteko, baina ikasketak ere bazkutelako arlo hortan, eta pixka hori esan zen, azterketa hori itia udal maia zenbatarek, gero igual sakunko ez arlo hortan, baina kontsumoak eta potentzialak aztertzea eta konparatzea, eta nolabait abia puntu bat ere eukitzia, zenbakitan eta energia daukionez, nondik hastegean, ez? Eta gero egia igual lan horrek ere eukidula pixka reperkusio pixka, izan dalako pixka muturran horrean jartzia, ze zaila dakau, edorkizun energian arluan, ez? Arratsaldeon, izaban daukaguna da, esan duen bezala, zentral hidroelektriko bat, 1960an, eraikitakoa, ordu hartako jendean gatik, eta ikusten denez oso ikuspegi aurreratuarekin, toki askotan nintzen bezala. Betidanik udalaren asunto izan da, auzolan moduan, eraiki izan, udalaren bultzadarekin, baina eta hori mantendu izan da, beti inbertsioak egin izan dira, azkenean gurea bezalako herri txiki batentzako sekulako baliabide potente izan dalako. Transizio ekologikorako bide hau egin baino lehenago, eta orain ere bizirautea da askotan, bezalako Orexan ere antzeko partido gertatuko zaie. Ez daude toki errexean, espekulate prozesu sakon batean sartuta daude, eta horiek dira baliabide oso garrantzitsuak. Arbasoek eraikitako baliabide horiek mantentzen saiatu gara inbertsioekin, eta baliabide naturalak azkenean ustiatuz, eta lortuta torkizun narrixeago bat ematen izabari. Horri, bigarren zutabe bat gehitu behar diogu, Nafarroan 3 herri besterik ez daude, banatzailea udalarena dana, Orbaizeta, Ordazubi eta Izaba. Bere garaian ez zuten saldu, ez zuten
handien eskuetan utzi, zorionez, gure arbasoek ere, eta horrek oztopo asko kendu dizkigu, ez? Errestasun handiak eman dizkigu, hirugarren zutabea adibidez eraikitzerakoan komerzializatzailean, energia biobezka sortu genuen, lanketa bat abiatu genuen 2017 urtean, eta 2018 urtean, oztopoak gaindituta, baina zorionez banatzaile gure izan da askoz ere besteontzako Xabik esaten zu, zailtasun handiak izan zirela, merkatura hartzaileak eta egin izateko, eta zorionez guk errexago izan genuen. 4 urte iraun zuen abentura horrek, 2022an Ukrainiako inbasioan ondotik dena igo zen, eta orduan konturatu ginen, jada konturatuta ginen zenolako merkatu zaila den. Handiek menperatutako merkatu oso zaila, oso kompetitiboa, eta guretzako ezinezko izan zen, energiak batean gora egin zuen, eta arduraz ere jokatu nahi izan genuen, ze bestela gure bezeroek segulako prezio altuak bat zituzten, eta 2022an alboratu genuen. Momentuz hor dago, ezin izan dugu berreskuratu, baina hiru zutabe horiek lortzea edo proiektu energetiko hori biribiltzea lortu genuen aldi batean nintzen. Oso ondo, benetan dira desberdinak elkarren artean, planetikan dago, eta gainera ura oinarrituta bi, eguzkia bestea, batzuk banatzailea besteak ez, banatzailea batzuten eta utzi, besteak proiektua eginda, baina oandikan bidea egiteko. Orduan, horreko galdera zen, aurreatu zera spoiler pixka egitezu zuk adibidez oinatin, esan dezu, etxeen kontsumo guztia estaltzen dezuela, bertan sortzen dezen energiarekin, egin jakin hori besteetan ere, baina, urrengotarako zer dago ikusita, zer eskaldi beharko litzateke, hori ere bai, eta zuen kasuan, Zumaian, zeinan itasmoan nola ikusten da, Herriko kontsumo domestiko esaten dut, eta oinatiren kasuan, zifratik pintzagatik, 13 gigabati ordu izango litzateke urtean. Oinati herri industriala da, eta herriko kontsumo guztia 167 gigabati ordu da. Orduan, ematen du gure zentrali hidroelektrikoak ere gaitasun handia daukala, baina askotan pasatzen dena, eta hemen beste eoliken eztabaida sartzen dena tartean eta ere, gauza bada herriko kontsumo, herritarren kontsumoa barkatu, gero herrian ere farola piztuta egoten dira, kiroldegia eta beste bada herriko kontsumo guztia zein den, 13tik 177. Gure erronka, gutxienez badaukagu hastapen baterako herritarren etxeko kontsumo domestiko hori betetzeko edo asetzeko gaitasuna sorkuntzan, baina herrian ere sortua da energi komunitate bat, eta horrek ere hasiko da bultzatzen bere proiektuak, batez ere agian hasiera teiatuetan fotovoltaik ipintzen. Eta hor bultzatu nahi duguna pixkanaka herrian ere sorkuntza igotzen joatera. Egia da gure herrian ere mendilerro baten eolikako daukagula. Herri industriala izan da honeko 45 esan dezakegu energi berriztagarria sorkuntza badaukagula. Ez da gutxi, baina kontziente gara ere gure herriko industriak eta funtzionatu dezan energiaren beharra badagola, eta egin baten murrizten joan beharko garen arren ere energian beharra izango dugu, eta osotasun batetik, sorkuntzatik, banaketa ere gurea da, eta orain merkaturatzailearekin pausara ematen dugunean, gure asmoa izango litzateke buru jabetza horretan pausatu ematen joatera, oraindik aipatu da moduan geratzen delako, ezta? 13 sortzen dugu udalaren baliabideekin, eolikak Euskadik sortzen du beste 30 gigabatio edo, eta 80 gigabatio, barkatu, baina gure helburu izango litzateke herrian behar dugun energia hori herritik sortzea, ezta? Horretako sortu alde batetik eta nola ez, murrizten ere saiatu beharko ginateke transizioko ekosozial hau aurrera eraman. Galdera horretan aizerala, esan dezu, udalaren kontsumoa ez da momentu honetan hidroelektrikatik estaltzen da horren barruan. Udalaren kontsumoa txikiagoa da. Esan nahi duena, zifra bat emateagatik, herriko kontsumo
domestiko guztia. Beste sortzen dugu. Bai, baina, aipatu nahi dut, askotan herriko kontsumoa ez dela kontsumo domestikoa soilik mugatzen, ez? Horregatik oraindik ere erronka daukagula. Gurea esan dezakegu hasita dago, baina asko geratzen zaigu. Gure helburu izango litzake oinetik behar dugun energia guztia, posible da bertan sortzea, ezta? Eta berriztagarria izatea, izango litzake helburu. Eta daukazuen industria mota guztia elektrifikatu laike ez den horritan? Industria elektrifikatu baino, esan nahi duena, gure industriak behar duen energia elektrikoa, energia guztien energia elektrikoa, argindar hori gutxienez, herrian sortzen joatea. Beste bada, hori da gauza bat, eta gero bestia da, industriaren kontsumo energetikoa. Kontsumo energetikoa, ez kontsumo elektrikoa, agian gaizki izan dut. Kontsumo elektriko guztia, 137 gigabatio izango litzake. Badauko hor salto bat emateko, baina, pausoak ematen gabiltza. Eta hori, fotovoltaika orain ere indar hartuko duenean, batez ere autokontsumorako ere, garrantzitsu ikusten genuen, fotovoltaika askotan ere etxetan, baterien kasu izan daiteke irtenbide bat, baina gure kasuan, bateriak ipini gabe ere, eszedente horrekin zer egin, betiko merkaturatzaile handiek, Iberdrola eta haueri, kasik erregalatu ordez, gure merkaturatzaile izan da, aukera bat izan dezakegu, etxe baten sortzen denak, autokontsumorako instalazioa duen horrek, sortzen duen energia hori, eta agian momentu horretan kontsumitzen ez duelako, sarera botatzen duen hori, gure merkaturatzaileak erabiltzea beste herritar baten kontsumo beharrak asetzeko, ez da, eta nolabait hori ere lagundu dezake gure merkaturatzaile. Jo, ez da inbidia. Guk puntu honetan, gaur-gaurko hementxe txuletatxo bat ekarri dut, zainbeste kilobatio eta gigabatio eta megabatio. Dauzkau, 11 sorkuntza puntu martxan eta 280 kilobatioko potentzi instalatua. Hau da, udalarekinetatik arago, behin kooperatiba sortu zanean, udala kooperatibako kide da eta lehen ustak aipatu duten bezala, herriko beste enpresak edo aktibidade ekonomikoa dutenak ere bai. Dala, oian txiki kooperatiba, baita ere herrin oso garrantzitsua, dala lehen sektoreko kooperatiba bat, ardi kooperatiba bat eta Orexako gazta, Orexa izenez saltzen duna. Eta udala ere bertako kide dana. Orduan, hau bea ere da kooperatibako kide, eta pasa ginen udal eraikinak estaltzetik, hau da, ostatuko eraikina, udala eta frondoiko eraikinak estaltzetik, etxe bizitza pribatuetan instalazioak ezartzea. Orduan baditu 6 puntu, 6 etxe bizitzetan plakak, baina, gertatu zaiguna da, eta hemen, esatean bezala Elizakin topatu, topatzen gara Iberdrolakin, ez? Eta hemen Iberdrolakin topatuta, zailtasunak izugarri direla. Orduan gaur-gaurkoz ez denuke jakingo esaten zenbateko autokontsumoa daukau, ze berez zailtasuna daude bi puntutatik autokontsumitzeko, ez? Legez, Iberdrolak ez du baimentzen bere hortan. Orduan, zailtasun horietan gabiltza, nolabait jarraipen sistema bat propioa daukabia martxan jartzeko eta nolabait berriz banaketak eta guztioi antolatzeko, ze guaintxe horretan gaude aldaketa fase batean, jakiteko abertzen bateko autokontsumo kopura eukiko genuke. Baina, gure asmoa da eta datu guzti ditugunean berretxiko da, baina kontsumo elektrikoa aipatu duna, uneko unea iristeko egun asko faltak. Igual txagoten. Bai, hori igual pixka espliko plana beha indako azterketa zizantzako zehaztasun gehiokin eta igual horren ondoren indako gozak ere ipatu. Esan bezala pixka eta abia puntu izan zen, dagoen gaur egungo kontsumoa kalkulatzea edo estimatzea, detaile zehatzekin desena jakin. Lehen botako oztopuarek hori izan zen, gai hori hain berria izan da, datuak ere zeudela, ez da nondik anabiatuko gara, pixkat, hasiera bat neko komplikatu ikusteko
zein da egoera, baina orduan kontsumoa argindarra, gasa, petrolioan eratorriak eta bar, eta hori pixkat izan zen lehenengo ez sorpresa, baina argindarra gasa oso ondo, petrolioan ere mugikortasunarekin eta logutako energia dela, kriston pixua dakan, ez? Orduan hori lehenengo zailtasunak nahi aurretu lehen gero. Zumaia maian imposible, ez? Gero baina, Zumaia 10.000 izan inguru dazka, ez denok ezotuko zuela daun, 11 kilometro karratu, oso herri txikia terrenoz, eta biztalez nahiko ondila, eta nahiko densua, eta turistikoa ere bai, eta zerbitzu aldetik eta hori ez, orduan, alde hortatik ere Zumaia bereziki zaila egitea, ozen den beste herri asko, terreno gehiago eta ez dakit gauza desberdinetarako margen gehiago dake. Orduan, konsumoak kalkulatuta edo estimatuta, gero horrengo pauso izan zen, hori ez, Zumaian bertan aprobetxatutako energiakin, iturri berriztagarriak erabilita, zenbat ekoiztu liteken. Batez ere aizia, eguzkia aztertu zian, gero hidroelektrikoa ere bai, eta biomasa ere bai, oso gainetikan. Hidroelektrikoan, gaur egungo instalazio aparte bakigu, oso zaila dela berriak itia, oso margin gutxi da, oso potentzial gutxi ikusten da. Nolabait esan genezake, proiektu berriak hidroelektrikoa egitea oso zaila dela. Eta biomasa dagokionez, hor beste eztabaida bat sartzea, ezin dituela basoanak erabilia urtetako eta bar, basotikan energia modu jasangarri baten lortziak ere, daia zailtasunea dakartza. Eta orduan batez ere zentarro ginen argindarrian, haize eolikoan edo energia eolikoan, eta plaka fotovoltaikotan, eguzki energia fotovoltaikoan. Haize energia dagokion ezin genuen, ariketa bat, ez nozi izan lehikeen, Zumaian non daiteken baliabidea, haize errotekin energia aprobetxatzeko. Haize leku onenak, haize gehiena jotzen lekuak aukeratzea. Ez orduan, 13 puntu aukera guen ditun, Zumaian haize gehiena jo dezakeen 13 puntu. Esan berra dago, kasuntan azterketa honetan ez ginen sartu ingurumen impactuak eta barra, baizik eta haizean baliabidea handetikan. Oso ikuspegi teknikotikan, zenbat haize jotzeu eta hortikan zenbat kaltearik. Eta hori kalkula gotu, 13 haize errota, Zumaiako haize lekuik onenetan esan da nola bai, zenbat emango luketen. Datu batzuk emateatik eta pixkat referentzia bezala, horrek emango luke 2,8 gigabati ordu inguru urtean, gero baita ere kontartu behar da haize-errotak 1 kilobatiokoak ez danean. Estimazio gintzen, haize leku honean 1 kilobatioko haize-errota bat jarrita, 1 kilobatio ez da asko, horra izan da erdi edo ertaina, ez orduan batian nahiko haize-errota txikiak, Zumaia baten asko zaundio litzakelako segurazki kabiuko ere, pixkatarik eta hori 1 kilobatioko haize-errotekin. Horrekin eta esan 2,8 gigabati ordu. Suma dauka gaina, terreno de xente neko gabezua da, ingurumen aldetik. Geoparkia dala, ez tekin zer da, horretik baina horrez gina sartu esan gehiagorik eta zenbat, haizia zer da, zenbat dago, ez? Arazua jarri nahi aurretik, baina... Arazua. Eta ariketa bat ez, pixkat imaginatzeko izan lehiken. Zumaiako haize leku igonenak haize-errotaz beteko baden dituzke bakoitzian bat jarrita. 1.280 etxebizitzak kontsumitzen duen beste argindar. Edo udalan argindar konsumoan 1,7 handio, doblia. Udalan argindar konsumoa azetzeko, Zumaiko haize leku ondanak haize-errotekin bete berko liazke. Eta gero beste izan zen, energia fotovoltaikoan edo eguzkindar fotovoltaikoan estimazio bat itia, Zumaiko teiatu danak erabilita zenbat eman ezaken, ez? Horrean mugatuta, eta horreak botauta. Eta horratea esan bai etxe bizitzan, bai eraikin publikotan, bai industriako teiatutan, egia Zumaian industria desente dola, proportzioa, industriak horra aukera desente mateu, teiatutan eta izan zen 16,3. Haizeak minio desente gehiago, gigabatio ordu urtean. Horrek esan daiko luke konparazioz, herriko argindar kontsumo guztian, eguneko Zumaiko kasuan, teiatu danak plakaz bote ezkeo, argindar konsumoan eguneko 20, herri osoko argindar konsumoan, industrian kontu hartuta eta danak kontu hartuta. Eguneko 20 inguru kubribiliteke. Eta horrek orduan pixatez perspektiban azken finean jartzen. Orduan pixat laburpen bezala, gaur egungo kontsumoa kontuan hartuta eta haize-leku edanak haize-errotaz betezkeo eta teiatunak plakaz betezkeo, energia konsumo guztian, bai argindarra eta bai termikoa, petrolioa gaz eta danak kontu hartuta, eguneko 7 inguru kubriko litzake. Eta gero egin dut kalkulo bat, ez? Gauza bat gaur egungo konsumoa zein da, bestia da bai konsumoa jetxi berkoala, demagun konsumoa erdira jetxiko genukeela,
Eta orduan, konsumo erdia jetxi ezkeo, hori ez da lan errexea. Ordu lanik ondiena igual, baina, ariketa bat ez zela, konsumo erdia jetxiko garen du, sumaiko teiatu denak plakaz beteta eta izerrotak jarrita, amailo izerrota eukilotiokoak, behunduko 14 emango liguke, ez? Sumaiko konsumo osoan ehuneko 14. Orduan horrek ere pixka perspektiban jarri zuen, ostras, zenbat landu egiteko hemen, ez, arlo honetan. Eta hori, eta gero despatxuket esan dako azken pilan. Eta behar elektrikotatik hori izan horiake behar energetiko guztia. Eta ikusi duzue, hortikan elektrizitate gaur egun elektrifikatuta da medikan zenbat izango zen? Ez da gara punto eta dut. Nahi da zan galdera. Txostenia sartu da datu hori, ez da gara. Konparatzeko bestek ere kontuan hartu dutelako kontsumo elektrizitate kontsumoarena. Kontsumo totala. Izango ditzak esan bezala eso. Bestela, hori, xaretxigarri ez da daikela esaria, noko zazpi, no ez, baina igual elektrikotik. Baina, fotovoltaikoak ehuneko 20 inguru kubriko balitz, hori gehi aiziana hila 4 gigabatio, ez dakite. Hain ez buruz kalkulatzen, baina ez dakit, 25, 30, horako zozeak. Eta gero hori, planan pixkat, bukaera horria proposatzei dagokionez, pixkat izan zen ez, udal bezala, herri bezala zein daiteke baita ere, eta sopotolo nahi aurreiteko, nunik hasi daitezke, ez? Hori pixkat 3 atan nagusi zuia esan duzun bezala, lehenengo eta importantia da, kontsumo murriztia, bigarrena, energia jasangarriagoa kontsumitzia, alegia, berdeun hori ere jasangarriagoa izatea, aldan gertukoena eta iturri berriztagarrietako noski, eta gero ere eredu energetikoa lantzea, ez dela kontua teknikoa bakarrikan, bizik eta ez dela teknologia hau, bizik eta nola antolatzean, herritarren parte hartzea, eta pixka komunitate energetikoak, eta gure kasuan, gure kasuan izaban, egia esan, lanketa hori egin genuen porrote intzunean 2022an komerzializatzailea, arquitecturatzailea, eta goien errekin batera ikusi dut. Zen modutan egin genezake nolabait berpiztu gure hirugarren zutabe hori, erori zitzaiguna. Asmoa litzateke gure sorkuntza konsumoarekin lotzea, ezta? Eta ikusita hilabete batzuetan bai, izan ziteke nahikoa, izaba bezalako herri batentzako, baina kontua da, jakina denez, hidraulikoa beti, garaian garaikoa. Orduan, gutxi gorabehera gure ekoizpen o sorkuntza denboraldia izaten da, baina azaro bukaeratik, maiatza bukaera, ekaina arte. Urtearen arabera ez da, baina gutxi gorabehera orduan. Lanketa sakonagoa egin behar zen, lortu behar ziren, hilabete eskasian gauden, hidraulikoki eskasian gauden hilabete horietarako nola egin, eta hor lanketa bat egin zen goien errekin, baina hor beste oztopo bat aurkitzen dugu beti ere, gure aldetik noski, gaitasuna berda. Eta udal txikietan, ez da erresa, ez da kasu teknikari bat jarriko dan horretan lanean, besteak hasi ginenean merkaturatzailearekin ez egun gara unos animaus, esaten genuen, itzailietan eta guk ez denun inolako formaziorik ez ezer, hasi ginen eta zerbait ikasi genuen, baina da pixkat udal txiki horietan aurkitzen dugun oztopoa ere ez daukazula baliabide teknikoa eta askotan behar zu denbora pila bat, beste arazo pila bat dituzu noski konpontzeko eta momentuz ez dugu horrelako zirkuloa izteko aukerarik izan, bai fotovoltaikoari dagokionez, asmoa da behintzat lehenengo urrats batean Herminia frontoiaren gainean hor instalazio bat nahiko genuke jarri, udal kontsumoak behintzat asetzeko eta bai egin duguna jadanik hor Solatze kanpina daukagu Belaguara bidean, izabatik gora, jarri zaio segurako instalazio potentea, bateriekin eta eta behintzat hor lortu dugu kalitatezko eremu bat sortzea, eta behintzat hor, ahalik eta gehien, behintzat ahalik eta ordu gehienetan, grupo elektrogenorik eta ez erabiltzea, eta erregai fosilik ez erabiltzea. Eskerrik asko, hori da, gaina hidroelektrikak daukan kontu bat, eta zuek ere ikusiko duzu, oraindik igual ez da inbeste nabaritzen, baina klima aldaketaren kontuarekin ikusten da aurreikuspenetan, batetik emariak izango diala
aurreikusten zailagoak eta kolpeagokoak, ez da? Eta lehortiak leheno baino gehiagotan izan daitezkela, orduan, bueno, ezinbestean azolazterena izan naiz ikasiet eta jara martxan du, orduan, beharrezkoa izango da, ez da, igual osatzea. Baina danetan ere, herritarren aldetikan eta udalan aldetikan, ze onura, azpimarratuko zenukete, zenbat irabazideun honi esker. Zertan duen bat. Bizkat, aipatu dezte, alderdi ekonomikoa, alde batetik bai, baina alderdi sozialetik zen, hemen esan parte hartzia eta bar. Orduan, alderdi sozialetik ikusten duguna da, Garriga nola bere egiten duela, ez da, herriko proiektu hori, herrian, eta horren adibide da, bere garaian ere CHC bitartez kontratuak egiten zituztenean, herritar gehienak, soilik udalak esan zulako, ez? Bueno, bertan saiatuko gara merkaturatzailea sortzen, gero kontrolik ez genuen izan, baina herritarrak atxikimentu bat ere zuten, esatu nuen, niretzat ordaintzen dudan hori, geratu da herrian, gero realitatea zen herrian etzela geratzen, HDK ematen zula, eta hori aportu nahi izan dugu, ezta? Eta merkaturatzailea orain gure propio bat martxan ipintzen dugun honetan, eta herrian ere sorkuntza proiektu ezberdinak sortzen diren honetan, garrantzitsua jasatea azkenean sarea ere kontrolatzen dugu, sarera konektatuta daude etxe bizitza guztiak eta sorkuntza proiektu horrek ere sarera konektatuta dago dira, eta espediente kontu hori ez lehen esan dudana, ezberdina da, nik nire etxean plakak ipini eta gaur ere etxera joango naiz jaiun dagoenean, orduan nire plaketatik autokontsumo gutxi egingo dut, baina nire teiatok ematen badu eta frigorifikoaren martxan daukat eta kontsumo bat ere egunero egongo da, baina ezberdina da, konsiente izatea, nire teiatua aprobetxatu sortu daitekeen energia hori ere herrian geratzen bada, herriko merkaturatzaileen bitartez, beste batek erabili behar badu, erabili bezala ez da, nire teiatua izan dadia horretarako, gero konpentsazioak ere adostu daitezke, nolabait herritarrei ematen dien horrek zerbait jasoteko, baina horrek ere herriko energia komunitatearekin lanketa bateratu bat eginda bultzatu dezake, ez da, teiatu horren reaktibazioa jakinda herritar guztientzat izan daitekeela, bakoitza kontsumitzen da bienean berarentzat eta kontsumitzen ez da bienean, da autokontsumoan ordez sarera botatzen duenean, beste herritar batek erabili ahal izango dula, eta dependentzia hori, kanpotik erosi behar hori gutxituko dela. Eta etorkizunan ere energiarekin egon daitezken gorabehera hauetan, nolabait salbu egotea, ez? Ezin daitekeena da herrian sorkuntza gaitasun bat izan, eta Iberdrola eta oligopolio, Endesa, Iberdrola eta Naturgi eta hauek erabakitzen dutenean, orain kobratu nahi dugu hirukoitza, herritarrek bere hileko kostuetan zenbatek hori asumitu beharra izan, horrek emango lehukena burujabetza izate horrek, estabilitate bat, eta oinarrizkoa den hori, oinarrizko kostu baten ere ordaintzea, eta gero lehen aipatu da moduan, azkenean norberan teiatua bestei usteko modu bat, ez norberan sorkuntza, eta horrek egiten du solidaritatea ikuspegi horretatik ere, uste du garrantzitsua da. Azkenean herria penkotzen du eta burujabetza hori ematen dio bai. Guk urte guzti hauetan, esan dugu, onura ekonomikoi baino, onura sozial hori gehiago ikusi dugu eta gehiago landu dugu, ez? Egia da, horrexan naturalki mandala bidea eta beste arlo batutan ere orain dela, ez? Baina komunitatean, kooperatiban sorreran, kooperatiba sortu zanean, genuen herri bileran, ze horrexan denak herri bileraka funtzionatzen du, horrexako ganbaran deitza herri bilera eta herritar guztik datoz, ez? Eta hor, planteatu zanean, kooperatiba bat sortzea eta zer onura izan ditzaken, herri proiektuan baitan ze bide edo erakutsi dezaken, erabaki batzuk hartu ziren, mailan oso potenteak eta berora ere nik uste herria
gehiago kohesionatu dienak eta gehien bat izan ziren bi, ez? Bata, kooperatibako kide izateko, edozein herritarrek zeukan kooperatibako kide izatea, baina kondizioetako bat, kuota bat jartzean ordez, kondizioetako bat zan, sartzezan kide orok, bere teilatua zeditu beharko ziola komunitateari. Komunitateak, azterlanan ondorioz ikuste bali mazan, egokia zara eguzki plakak jartzeko, hor bertan, herri guztientzako onuragarri izango zen eguzki plaka horiek jartzeko. Aldi berean, beste batek, bere ikuilua handigoa daukalako edo ganbaran tokia daukalako, bagian bateriak jasotzeko toki bat zeditu behar zion kooperatibari, aprobetxamentu hori etorkizun batean elkar banatzeko. Eta hori izan zen, kondizioetak baldintzatako bat, herritar guztik onartu zutena. Eta bigarren planteamendua izan zen, herriko zaurgarriak eta herriko enpresak, hau da, ostatuak eta oian txiki kooperatibak, beste erabiltzaileek baino, onura 30%ko enpresen kasuan eta 5 aldiz gehiago zaurgarrien kasuan onura jasotzea. Eta hori ere, hau batez, onartua izan zen. Alde batetik ikustezelako, horretxa bezalako herri batean, aktibitate ekonomiko bat garatzeak ze zailtasun daukan, hau ez da Tolosan taberna bat jartzea edo Hernanen taberna bat jartzea, horrexan ostatu bat aurrera ematea ez da merkatu logikari lotuta doana, edo herriko zelaiak zaindu eta bertako ardikin egindako, esneakin egindako produktu bat gure izenakin merkatuan izatea, ez? Hori ez da, hori herri bezala baloratzeko gauza bada, eta horiek, baldintza horiek ere onartu zirela, beste alde batetik zaurgarriena. Eta hor, nola baite udalaren parte hartzeaz eta udalaren gizarte zerbitzuekin elkarlanean, inorrek seinalatu gabe eta jakin gabe zein diren familia zaurgarri horiek, ulertu behar da horrexako zaurgarritasuna, esan nahi dut horrexako zaurgarritasuna ez da hemen beste toki bateko zaurgarritasuna. Eta familia zaurgarrien nahi, inorrek jakin gabe, nola baiteko aurrezpenaren 5 aldiz gehiago jasotzea. Eta hori ere onartu zen hau batez, ez? Eta hortik abiatu da, parte hartze hortatik eta nola baite denen arteko adostasun horiek jarri duten zimentutik abiatu da kooperatiba. Eta horrek herri kohesioan sekulako eragina dauka. Kooperatiba sortu zen 2019an. Bai. Sortu intzan, gero martxa hartzen eta guzti hori dena, guaindiken ere zailtasuna ditu autokontsumitzeko eta esan duten petrolarekin dauzkagun arazo horietan puntu batzuk autokontsumitu gabe daude. Bai, zailtasuna bera. Plan edo txosten batean onurak, itzaitia zaila da, baina lehen ospintzaiten da hori ez, orduztikan udalak egin duen, horren. Ekintza nagusia izan zen egutera kooperatiba sortzia, ekio lanbidez, Euskal Herritarrak ere barnean saltzeko eta kooperatiba sortu zuen udalak, eta instalazioa egin dadak eta laste martxan jartzeko moduan. Gero baita ere paraleloki piztu izeneko beste energia komunitate bat sortu zen Euskal Herritarren gandik gehiago, eta udalare horrek laguntzen dabil. Eta gero ja, teknikoago, udalak bere etxeko lanak ditu, badez lehen argiteria, kaleko argiteria lehen argira pasatu eta horrekin behar 70ko kontsumoan horrezpena lortu du, kaleko argiteriai dagokionez. Gero baita irekinen isolamendu hobetzeko edo efizientzia energetikoa hobetzeko neurriak hartzen dabiltza ez, zentzu zabalian energia kontsumoa murrizteko, eta gero baita udalak bere autokontsumo propioko instalazioak ere ditu eta ari da egiten. Segiko, egia txostenian, hauek ere datu estazkata puntatu, baina txostenian kalkulu batzuk ere itziala ez autokontsumo horrek zema suposako luken aurrezpen ekonomikotan, beste onura askoa daude eta askotan astu idez eskilugu, gero onura ekonomikotan gugatze dugu dana ez, baina udal eraikinetan
Oain zenbakirik ez dakat, egun ez zenbakirik esango hastakik ez botatzeatik. Baina bai ikusten zela udala segituan hasiko litzakela aurrezten autokontsumo fotovoltaikoen bidez ez, baina justu udalak ere, udal eraikinetan parte handi baten egunez erabiltzen den ez argindarra, egunez sortzen den argindarra momentuan eta lekuan bertan erabili, eta horrekin aurrezpen ekonomiko handiak lituzke udalak. Eta noski bat energia ere bai, eta gero energia jasangarria izatea, eta horren txikatu onura hori. Gero, onura zentzu zabalagoan, nik uste lanketa hau hastean ja onura izan zela hontaz hitzeiten hastea. Honen aitzakian Zumaian ere jardu aldi batzuk antola hausian, eta jende desente gerturatu zen, ordura arte etzan dian Zumaia horako zertaz hitzeiten hastea. Ez honen izan zen bezaita ere udaletik hortaz hitzeiten hastea, herritarren artean gauza hitzeiten hastea, eta pixkat, nik uste hori ere bada oso importantia, gai hauetaz hitzeitea, eta pixkat gero eta gehiago jabetzia, egoeran horrean gauden ordu momentu hori nik uste onura bat izan zela zentzu beten, lanketaria bihatzen. Gero askotan izatea ez, igual holakotan errexoa dela udala seinalatzea eta erantzukizuna udala da, baina ez, hemen erikustea erantzukizuna eta nuna, gutako pertsona bakoitzuna erantzukizuna bide honetan ez, gero seinalizate duela udala edo bere gehiak edo gora ez. Eta horren eta poletena turismoaren nola integratzen da, hor herritarren ardura eta erantzukizuna onartzia eta horretaz jabetzia oso ondo, baina turista ez du a priori jarrera hori izan beharrik, kontsumitu bakarrik egingo du. Hori, plantea hori egin ez, baina turismoak ekartzen da, garraio kontsumoa iotzea, zerbitzuan bertan energia konsumoa ere iotzea, ez talde, turismoak ere irazio kontsumoa ekartzen ditu. Turismoa da gehiago igual horreko hastean ere, zekizunen zean mai inguruan ez, industria eta ez dara, zer erdegu bizitzeko eta dibitzurri eukitzeko, baina gero horrek zen dori azka ekonomikoki, energetikoki, xuri edagokien ez da, besti meloi bat zabaltzea. Bueno, Isabarren kasuan, argi eta garbi, bezala bian, baina onura soziala, zalantzari gabekoa aipatzen zen duten buru jabetzarena, zurea sentitzea proiektu bat. Nik uste hori oso importantea dela herri txikietan. Ez badugu herria gure sentitzen oso itorkizun ilune izango du. Eta gure kasuan, zentral hidroelektrikoa hamarkadak zeramatzan eta jendeak egia esaten badizuet, ez daki oso ondo zehor behian dago herriaren azpialdean, ez dakit baina zentrala dauka. Hori, jendeari gustatzen da esatea, baina gugu zentrala dago, eta badakite hor dilutxo bat betan da beti dagoela hor zerbait, baina zentrala dauka. Ez dakit oso ondo nola funtzionatzen du, bai, bideak da bai, baina zentrala dauka. Eta komerzializatzen zaien genunean ere energia riozka jaio zenean, eske nik argindarrak ordaintzen diot herriari. Orduan zan, ez zen arrotzaz, izaban zegoen ohitura hori, 2000 urtera arte edo, pixkate horreago, eta ez zanen berria, baina hori esatea hori, Bertolari, Endesari, Naturgiri, ordaindu barrean, nik izabari ordaintzen diot energia riozkari orduan, eta esan diot ez dakit hori, ingo da, etorriko da, eta ostras, ikustea sozialki ustut oso interesgarria izan zela lanketa hori, ze, herria egiten duzu, batzen duzu, bide hon batean, nik uste gainera, idei, helburu, zekitan bizi oso bintzat, unbila, baina nik uste egoki batean, eta sozialki oso aberasgarria izan zen. Gainera, banatzailearen kasuan, gu heldu ginenean udaletxera, 2015ean externalizatuta zegoen. Hor 70.000 euro botatzen zizkioten enpresa bati, eta beramaten zuten. Heldu ginen eta zuzenki gestionatzen hasi ginen, lanpostu bat sortu ginen, eta diru aurrezten genuen gainera. Zan bizkarrena borobila gainera, ez? Orduan, alde horretatik, gero zentralak ere, lan ere ematen du, eta horrez dago zalantzarik. Eta gainera, ekonomikoki zalantzarik gabe, herri txiki batentzako horrelako extra bat izatea, bola extra bat izatea beti horre zentralaren kontuan, uste dut oso bariagarria da, beste herriekin hitz egiten duzunean, hau da, sartzen dena, ateratzen denagatik, Izabaren kasuan, edo horrelako baliabide bat daukan herri baten kasuan, hortxe daukazu, zure baliabide naturalak guztiatuz, lortzen duzu, sartzen denura, ateratzen denura, eta listo ez, orduan, gauza polita da. Gauza politak aipatu ditugu, eta zailtasunak atera dira.
Baina igual hoietan pixkat guain eskatuko dizuet keixio zabaltzia zein izango litzateken igual heldu behar diozuen arazua, komentatu duzu, banatzailean kontua eta integiratzea ere bai, gehi zabaltzea, baina bueno. Hasiera baten 2019an Justoia proiektua martxan ipini nahi izan genuen eta 2026an gaude. Zailtasun bat askotan hori izaten da, ideatik proiektu eta ikusteko, eta tartean pandemia eta oso pasa ziren ere, ez ziren urte oso normalak izan. Baina kosta zailtasunak daude eta proiektuak askotan luzatu egiten dira eta udaletan ere gehiago, ezta? Dinamikak izaten direlako amantxoago. Baina horregia esango nuke pasado ditugula, gero guk adibidez tartean ere bageneukan CHC-ekin bere garaian egindako kontratu bat, hitzarmen bat, nolabait hori usteko zailtasunak izan ditzazken, baina hori ere bideratu genuen eta akordio bat ustez guretzat ona, inongo kontraprestazioarekin eman gabe, mozteko modua izan dugu. Orduan, behin horra etorria, orain hemendik eta aurrera begira izan dezakegun zailtasuna da, orain berriro ere, garai baten 6.000 bat etxe bizitzen kontratuak kudeatzen genitun, CHC bitartez. Ezinezko daukagu, 6.000 horiek automatikoki oraingo merkaturatzaile berrira pasatzea, ze herritar bakoitzak bere aldetik eman behar dauka pausua, eta kontu korrontea eman behar den kudeaketa o papeleo bakoitza beti kosta egiten da, ez? Sinadura bat agian errezago ematen dugu gauza bat bestea, baina kontu korronte hori ematea pixkate zailago izaten da. Orain erronka daukaguna da, garai baten kudeatzen genuen 6.000 kontratu horrek agian guztiak ez. Horrek ere luze jo dezakeelako, baina 2000 hasierako helburu ipini dugu 2000 horretara azkar iristea. Eta horretarako ezinbestekoa da proiektu berrian sozializatzea, honen onurak azaltzea, eta herritarrak ere ikustea, horrek azkenean muskula bat behar da, merkaturatzaileak martxan ipintzeko gutxiengo bat behar da, ez du balio oso kontratu gutxi kudeatuta, eta erronka hori izango dugu. Gaur egun, nolabait etxetara argindarra iristen da, eta beste lehentasun bat moduan izan dezakete ez, eta nolabait horren garrantzia transmititu, eta herritarrek proiektuan bat egin da, gure gana kontu korronte hori ekarri eta apustu egitea horre, uste garrantzitsua dela, kostu aldetik ere, ondo joan gaitezkera, horre beti laguntzen du, baina gero ere gerta daiteke beste monstru hauen, Iberdrola konpainia hauek hori jakitun, ikaragarrizko kompetentzia desleiala edo, agresio egitea, ez? Azkenean kontratua lortzeko edo zer gauza eskaintzen dizute eta gero hori ere ikusi dugu. Behin kontratua lortu eta urte betera presioak igotzen dituzte nahi duten moduan. Orduan, horren pedagogi ere, asko etorri daitezke, eskeneri orain hau eskaintzen dit, eta agian hobea da gaur, baina gaitasunik ez badukazu pixkat horren jarraipen egiteko kontuz, ikusten gabiltza ere, gero faktura horrein norintza joaten diren, eta nola faktura batzuk ikoiztu daitezke. Eta erronka hori, herritarrek bat egitea, proiektua merkaturatzailearen aurrera ateratzea. Gure zailtasun gehienak Iberdrolan eskutik etorritakoak izan dien, maiuskulan gainea. Alde batetik, sortu zanean, kooperatiba sortu zanean eta martxan jarri genunean, irikian utzi zen komertzializadora aukeratzea, ez? Lanketa guztia Goienerrekin genuen, eta egia da, herriko kide gehienak Goienerrea pasaztiela, inkluso gehientsunak bazkide izatea, hor pedagogia lan haundi bat egon zan, baina, klaro, beti daude familia ugariak, bono sozialak, eta horiek, erabaki genuen eztabaida hortan ez sartzea, horiek mantentzea eta Iberdrola edo beste komertzializadorak ere onartzea. Horrek zekarri digu informazio eskuratzeko sekulako arazoak.
ez arazoa bere hortan, arazoak aktiboki du Iberdrolak informazioa ezkutatzea, ez ematea, eskaerak luzatzea, espedienteak itxi eta iriki egin behar izatea 10 aldiz. Eta, klaro, biko bagenitu, udal teknikariak edo hontan kooperatiban buru belarri erabiltzan jendeak egunero, zerbait indezakezu, baina bere bezalako herri txiki batean, baliabideak nahiko eskas horri aurre egiteko. Eta egia esan da, sorkuntza puntuak plakak jartzeko eta instalazioak egiteko diru laguntza oso potenteak izan ditu, eta hori azpimarratu behar dela. Proiektu gehienak ehuneko 80 baino gehiago diru laguntzakin lortu ditu. Ondoren etorri da zailtasuna. Horiek martxan jarri eta nolabait ere autokontsumitzea. Eta zailtasunetako bat da nolabait jarri genuen aurreneko instalazioa frontoikoa dela horixanko teiatuik handina, eta hortik hasi autokontsumitzen. Urrengo pausa eman genuenean, beste udalerekin batean jartzea eta hortik autokontsumo partekatu egiteko eskaera egitea ezezkoa jaso genuen. Hori ez da inun gertatu eta Iberdrolak ez du baimentzen. Legeak baimentzen du, baina Iberdrolak ez du baimentzen. Eta bataia luze hortan egon urteak guk sortze genuen energia hori erregalatzen. Erregalatzen da ez erregalatzen bakarri, baizik eta beste batek negozioa egiten guk sortu deun energiatik. Eta hori, nahiko frustrantea ere bada. Esan duten bezala, egin da pedagogia eta herritarren artean ez da energia proiektu bat, gure helburua ez da energetikoki burujabe izatea bakarrik. Gure helburua da herri bizi bat, herritarren babesa, herri harrotasun bat, herri izaera lantzea. Baina, klaro, guaian saltzen ditu ez dakitzen bat plaka, ez dakitzen bat ez dakitzen. Baina horrek ikusi behar duen bait, eta fakturan ere nolabait, nahiz da helburua ez izan azaldu behar du. Eta hori, nahiko frustrantea izaten ari da, guain ematen du soluzio bide bat, edo nolabaiteko impulso bat emango diula, eta bat dozera aldaketak, baina horreka hortan mantentzea nahiko zaila da. Klaro, ikusi behar da onura hori ere, herri onurazat, egiten ari gan hori ez dala besteentzako, guretzako dela. Eta nik uste hori izan dela gehien bat frustrantea eta luzea, baina ez etxigarria, esate genuen. Iberdrola pegan jartzen nahi bali bada eta zailtasuna, ondo egitea. Bidea hau da, bestela seinale txarra. Baina oztopoa ondo identifikatu daukazu. Baian igual gehiago dira, izen gehiago daude. Oztopoen artean. Izenak edo, baina lana beha egiteakoan, esan bezala kontu berria izan da, pixkat zerotik hastea, eta batzutan jakin ere ez nondik heldu behar da, informazioa lortzeko edo horrela orduan. Zailtasuna bat ez da izan zen hori. Pixkakai berria, hau nola egitea eta hola ez. Eta baita ere udala beha egitura bezala ez dutia preparauta, gaur egun ere pixkanak aidea energia teknikariak eta alako postuak eta sortzen, baina orokorrian udalak administrazio bezala ere ez daude bat egituta hau lantzea orduan bat hori. Faktura betzen hasi eta faktura nun daue eta fakturetan konsumoa nola ikustea eta hola ez orduan. Alde hortatik baliabide informazioa falta, baina gero gaitasun faltare oso gutxi udaletan, bestelako eragiletan, erakundetan. Horren pixkat hori izan zen, nik uste lan bat egitean zailtasun nagusia. Eta horre igual udalak neurri praktikan jartzera behira, horre ere baskotan izatea edo ez da lehentasun bat, eta energia modela urte gutxi arte hortaz izditu honetan lehentasun bat, eta ez ez egiten energian aktuan ez orduan. Nik uste hori oztopoa badala, esan den bezala gauzak egiteakoan ere teknikari edo aditu falta, horrexen ez tekin noleko zuen, zor teknikariak ere apetaztazketa hauzulan nioen ez da gero nik uste, Zumaia zelako herri baten alde negatiboa dela, Hernani handia da igual hor, Hernani meka txiki bat zatea, baina pixkat izare komunitario hori, horrexen izare komunitario futxesko izan da ez, gaur egun iritxian lekura iritsita da energia komunitatea eta zitzaideakoen ere energia guztiako komunitatea importantia da, orduan Zumaia baten ez da horlako komunitatea izarekan eta horrek handia egitegu ez, udalak ere zer bat nahi dunean ez ditu herri bat zarrak eta hola ez, baizik eta oso bestenako dinamika behar orduan. Pixkat, udala administrazio eta herritarren arteko lotura ere nik uste badala oztopua zenbat eta herri handio izan, hortan. Esan bezala, salbuespena igual
falta teknikoki baino sozialki ere bai, ez? Neurri horiek aurrera emateko edo jendea inplikatzeko eta pixkat baina energia komunitateekin lotuta Zumaiak ere nola bai egutera eta bai piztu kooperatibazkan biletan ere ikustea zailtasuna ere dela herritarren parte hartzea, ez? Nahiz eta udalak bere baliatu jarri herritarren eskura oso egiteko, baina gero herritarren gandik ere igual erantzuna batzutan ez dela izaten espero bezalakoa, oztopoak zensortan batu bai eta segun. Urruti ikusten herritarrak udala, horrelako... Gure kasuan izaban, oztopo handiak, bai, Endesa, Iberdrolak eta beraientzako osatutako merkatuak, ez, jarri zizkigun oztopoak. Azkenean oso arrotza egiten zitzaigun guri, ezkenekilako, eta hor pixkat lanean hasi zen lan udalangileak ere esaten zuen, zala oso komplikatuta, ingeniari bat ere kontratatu behar izan gero, pixkat dena ondo eraman alizateko, etzan erresa izan, baina gure kasuan oztopoak, horrexago gainditu genituen, hain zuzen ere banatzailea gure azalako eta dena asko erraztu zuen orduan alde horretatik, azkenean merkatuak berak ere bera gota gintuen, ezta? Baina, egia esan, banatzaile propio izatearena, batean da bestean hitz egin da, batzukin da besteekin, ikusi genuen zein garrantzitsua den. Eta alde horretatik, oztopo handiak adibidez sorkuntzan eta bar, ez ditugu izan, urte askotako lana dago eta alde horretatik arazo gutxi. Zuia horrexan aipatu duzu, baina hemen daukat apuntatuta hurrengo galdera modura, trantsizio ekosoziala deitze barena zaio da, baita pentsatzen dulako herritar zaurgarrietan eta haientzako berariaz ia zer planteatzen dezuen bakoitzan zuen herrian ikuspegi honetatik, elektrizitate sorkuntza eta banaketatik. Ez dakit oinatik adibidez? Guk ere emango digu baliabideak kudeatzeko, ez da, merkaturetzea daukagunean tarifen estruktura eta alde horretatik zaurgarrientzat ere edota lehen aipatu duena autokontsumoko plaka dituztenei horrein konpentsazio mekanismo batzuk aktibatzeko. Baina gero ere, uste dugu balioko digula ere transizio ekosozial honetan energiaren kontsumo eta sorkuntzaz gogoeta gehiago egiteko eta batez ere kontsumoa gutxitzea aldera, azkenean datok ematen dugunean ez hau gara sortzeko gai. Hortik gorakoa erosi beharra daukagu, merkaturatzaile moduan ere herritarrari emateko, ez? Jeisteko, kontsumoa jeisteko egin daitezkeen ekintza horietan ere kostienteago izan gaitezke behar hori guretik asetu behar dugula. Transizio honetan, ez da soilik askotan aipatzen da, sortu, lehenengo helburua murriztea izan behar da eta beharrezko hori besterik ez kontsumitzea eta horre bi aldeak izatea sortzen duenak eta kontsumitzen duenak ere sorkuntza horretatik jasota batez ere izango ditune onurak uste dugu oso baliagarri izango dela. Azkenean kontzientziazio hori energiaren inguruko, energia ez datorrelako zerutik, sortu beharra dagolako eta herrian ez bada sortzen urrututik ekarri behar delako eta horrek ere kostu bat eta segun eta nola sortuen energia hori ere daukalako inpaktu nabarmen bat inguru giroan. Orduan, horrek lagunduko digu kontzientziazioa horretan oso ematen. Ez gutxi gehiago, ez? Ditzeko guk hasieratik garbi geneuken, ez genula energia proiektu soil bat nahi, herri proiektu bat zala, ez? Eta herri proiektu hortan, balio erantzi bat gehitu bertzetzaiola eta horrexak ez zitula eskaini gure kasun Donostik edo Tolosak eskaintzen zituen zerbitzuak, baizik eta eskaini bertzula beste zerbait. Horrexak bizitzak beste balio bat eman behar zula, ez? Eta horrexak bizitzeko balio horiek izan bertzutela gehien bat herri babesa. Eta herri babesa oinarri dan hortan, nola babestu herritarrak, ez? Energia bai izan liteke, guk sortu den energia guk kudeatzea eta guk jartzea, ez? Osea, guk aprobetxatzea sortzen dugun hori, baina hori herritarren esku jartzea eta herritar bakoitzak, ez? Babes hortan, egin dezakeen besteko esfortzua egitea, ez? Eta babestea, babestu behar ditugunak. Eta hortik abiatuta ikusitan horrexan
oso erresa dela udala eta herritarren arteko harreman hori, ez? Azkenean udala energia kooperatiba edo kultura elkartea edo beste zenbait eragile artean difuminatuta dago, ez daude banatuta. Egun batean zaude batean, zaude bestean, eta bestean zaude tokatzen zaizunean, ez? Orduan askoz errazagoa dela udala eta herritarren arteko bai ezagutzatik eta bai gertutasunetik nolabaiteko bai gizarte zerbitzuetatik ofizialtasun bat ematea eta nolabaiteko zaurgarritasun hori edo tabletan azaltzen zen zaurgarritasun hori, zeurexako tabletan ez da bere hortan agertzen, ez? Baina nolabait ere identifikatuta ditugun pertsona horiei aukera bat ematea, fakturan ahorro bat izateko egingarria balima da eta funtzionatu zigun eta gaur-gaurko horrek egin dugu baita ere gizarte zerbitzuak bestetan bezala nahiko estigmatizatuta daude eta jende erdikoa gizarte zerbitzuta joka. Beti esaten da ez hori ez da niretzako nik ez dut horren beharrik, nolabait ere gertutasun hori izatea eta horre bai lagundu du dinamika horren baitan udala ere beste perspektiba batetik, perspektiba sozialago batetik txerkaz. Kasu honetan Zumaia, momentuz proposamen bezala eske ez esan bezala. Baina txostenian bertan lanian sartuko du proposamenetan, udalak ere edozein neurri hartzen duen energien arloa, batez ere herritarrekin zerikusia daudenean, lehentasun ematea zaurgarritasun egoeratan dauden ez, tiko historiagatik tiko gutxiakanak, beste erraztasun batzuk emateko eta bar. Eta gero baita ere sartuko guen municipalizazioan kontu ere bai, pixkan neurri proposamen bezala ez, oinatia esperientzia handia du, baina beste kasu honetan Zumaiko udal bezala ere, aukera hori igual zabalduta egitzeko, banaketa sari edo merkaturatzaile municipal bat sortu dezaken eta hori ulertuta ere beste mekanismo bat baliabide gutxienak dazkan hori erraztasun batzuk emateko ez bestela bakigu eta tamalez energian sektoria batez ere irabazi ekonomikoak gidatzen dunez hein handi batean behar gehien dazkana beti atzean gehiatzea ez askotan behiadeak egin azurretzo batak paradogikoki eta hori municipalizazio bezalako nerri batzuk lagundu lezakela zentzu horretan. Eta gero baita ere badez energia bulegoan proposamen konkreto bezala, baita ere herritarrei informazio bat ematea, askotan ez dela diru laguntza bat ematea, askotan dela jendei laguntzia ulertzen zaidan fakturetan pagatzen eta horretan zenbat horreztu dezaken bi aldaketa txikikin eta urrutira jo gabe, hemen hertan inbertan enerkomunizkoan gana egiten ez, energia bulegoan bidez, eskatu dola sustatuta ere ez, jendei informazio hori, informazio metro zehatza gertuko hori ematen, energia sektoria bezalako mundu bilon inguruan. Izaban, Aurrera begira badaukazue bide horri bat, plangintza bat, zehatza, epeekin eta helburuekin, pixkat nola urrengo pausoak eta nondikan ikusten dituzue. Bide horri ja. Eta hau izango da nire azkeneko galdera mendik, orduan zuek pentsatzen. Gure bide horri moduan nahi duguna baile martxan ipini, gaude CNPC-en baimenaren zain, baina aktibatzeko, batez ere legealdia gure ere badoalako, beste urte eta zerbait geratzen da, eta gauza hauek erdizka uste ez da izaten, ez? Udal mailan. Gure kasuan udal mailan ipini dugun horretan, orduan esan dut 2019an udalean sartu, martxan hasi behar gara eta ja sortzurte iritsiko ote gara, espero baiatzea, ia guzti egin da daukagu. Bide horren orain lehenbailean, martxan ipini eta bizkanaka, bulegoa kudeatu behar dutenak ere ikasi, konfiantza hartu eta bereek ere buru jabe izan daitezela, hasiera baten gure laguntza eta gauza gainean gaude, baina horrek ere bizi behar badu, bidez funtzionatu behar du eta helburuak hori. Eta tartean anekdota moduan, bere garaian energia sorkuntza genuka, manatzaile ere kudeatzen genuen, eta erten zen hori ideia paralelo bat, bide horriaren parte izan dena, eta orain ere laguntzen da biena, eta zen, gai izan bagara energia kudeatzeko eta fakturak emateko eta merkaturatzaile baten baitan bagabiltza, zergatik ez dugu ere telekomunikazioekin hori egiten, ez? Eta,
gauza da, hori martxan ipini genula, abiatu genula, gure telekomunikazio operatzailea badaukagula, eta zuntz eta mugikor eta hau emateko gai garela, aprobetxatuta azpiegitura berdina. Hau da, merkaturatzaile egiteko uleko eta pertsonak osatzen zutena, eta horrekin ere gai izan gara beste gauzen artean, horre dagoen oligopoli horreri alternatiba bat eman, eta alde batetik telekomunikazio arazoak zituzten irtenbide batzuk emateko, eta gero fakturetan ere hor dagoen abuso hori ekidituz, konfiantza puntu batetik hilean nabarmen jaisteko etxe askotan zeukaten telekomunikazio kostua. Hori ja nolabait hartu du bere bizitza, eta orain erronka merkaturatzailea energetiko elektrikoak ere bere hartzea. Esango nuke badukala koherentzia, zuen kasuan bezala dan azkenean herri bizigarri bat egiteko elementua, horre ere ikusten da, erabat naturala da, aldi berean eta paraleloan egitea bien lanketa, burujabetza teknologikoa. Batez ere, ipintzen duguna burujabe bai eta batez ere oinarrizko behar horietan, eta argindarra etxetan ezinbestekoa da, eta gaur egun internetareko sarrera ere ezinbesteko bihurtu eguna gaur egun. Nazio Batuen Erakundeak espalditik esan zuen ez hori giza eskubide bat zela. Orduan, ikuspegi horretatik oinarrizkoak direnak udalak ere nolabait babestu behar ditu, herritarrak gainontzean oligopoli horren eskutan soilik utzita, liberalizatuta aipatzen da merkatuan, abuso handiak daudelako. Orduan, berme bat izan gaitezke, beharrezko diren argindarra, interneteko sarrera hori, kostu oinarrizko baten ipintzeko. Gaina badaude beste arrakala batzuk, baina nahi gai oso apasionatia ditzait, ez da gaurko gaia. Hori da, guretzen ez. Guk aurrera behi da, alde batetik daukagun hor pendiente baterien lanketa, aurten ez 2025an jarri genituen bateriak, eta behintzat ikustea bateri horiekin ez dematean kurbritza iristegean, edo ze saltua eman dezakegun burujabetza bidean. Eta bestalde batetik nik uste daukagun erronka nabarmena dela kooperatibai dagokionez, kooperatiban jarraikortasuna bermatzea, ez? Eta nolabait trinkotzea eta momentuko instalazioak ez hartzetik haratago, ez? Epe luzeko estabilitate bat ematea kooperatibai behai, ez? Eta ekonomikoki ere burujabe izatea eta hor eustea. Kooperatibak eta bestelako komunidadeek ere, elkartek ere daukatena da itxorreran bai, ez? Diru laguntzak eta guzti dena, baina gero behin ja instalazioa jarrita gaudenean eta gero ze gertatzea, ez? Nola uste diozu denboan hasierako gorakada eta impulso horri, ez? Hori izango litzake epe luzea behi da. Eta gero daukagun beste erronka, herri bezala da mugikortasuna. Horeixea Tolosatik 12 kilometroa dago eta kotxe partikularran erabilera oso altua da. Ez daukagu garraio publiko txarra, onartu behar da garraio publiko autobus zerbitzu nahiko potentea daukeula, baina auto pribatu kopurua izugarria da eta gure erronketako bat da, ez? Hori elektrifikatzea bidean, ze eskaini dezakeen udalak, herriak eta lanketa hori nola egin dezakeen. Pentsatzen hori oinakin ere bastante gertatuko dela eta izan. Udalan izenien hitz egitea, ezin daitu udalan izenien hitz egitea, baina proiektua lan hau buskator hortxe gehazun eta udalak dazka ez da udaldanek bezala etxoko lanak desente egiteko erlo hontan, lan falta berriz ez da, faltan denbora, baliabidea, gaitasuna, laguntza tekniko falta, baina bai buskat, bere garaia markatuko bideo horrei jarraipen emateak, hortaz aparte, hori jasangarritasun legia dela, trantsizio energetikoan legia dela eta horrek ere udala izkakizun desinde jartze eskiote hor, udaldanek dazke etxeko lanak zentzu hortan, baina gero bai Zumaian kasuan ere ez,
hortan, hirukote edo hortan, edo pixkatu urratxak ere, udalentzako ere badielako energia komunitateak edo kooperatibak tresna oso importante eta potente bat ez, transizio energetikoan urratxak emateko. Eta horten igual askotan akatsi izatea, gauza desberdin bezala ulertzia udala du alde batetikan, eta energia komunitate kooperatiba ez aldetikan bezik eta nik uste klabi hori izango ala ere eta dozen urtetan, eta Hernan ere oso dakizu ez, dikotomia batu buskatzea eta ez dala publiko edo privatua, ezik eta hor bestelako zatu sartzea. Lagoia da nire ekarpena gehiago, norabide hortatik abiatzea, udala daskan gabeziak, herritarrekin, komunitatearen eta hor osatzen jutia, bide luziak gantzalako. Bueno, izaban, erronka txiki izango dugu bezala, pixkat ibilgailu elektrikoentzako zonalde bat ere jarri behar da, pero ezagun odararako prestizatea, zatozen erako hori izan dezazen autoelektrikoa entxufatzeko aukera, baina dago erronka potolo bat, eta da 2029an zentral hidraulikoaren kontzesioa amaitzen da. Joera da, reversioa izatearena, ondo ikusten dut, estatuak kudeatu behar dolako ura, ez da, uraren baliabideak. Baina guk uste dugu, estatua gehala, ez da, erakunde garen aldetik, ala diote behintzat, estatua gehala, orduan, hori harri barrik dugu gure indarrak, beste Elizabaren etorkizuna aldatuko da, eta aldatuko da asko. Orduan, erronkari harrakaren puntutik, borroka egin beharko dugu batetik eta bestetik. Izan digute oso zaila dagoela, juridikoki oso zaila, rebertsioaren asmo hartuta dago, erabaki hartuta dago, eta ala egiten ari dira, Aragoin izan dira kasua, Katalunian, ikusi beharra ea nola dagoen ez da, baina gure aldetik hori izango litzateke gure erronka nagusia. Sorterik onena, eta ikusten da azkenian gainetik dauden instituzioekin ez dela oso erresa izaten orokorrian, ez bidea errazteko eta ez da dauden oztopo horiek gainditzen laguntzeko, alden ez ezpada. Hori ere tokatzen zaigu orduan, aldaraztea edo presioa egitea alde horretatik. Seguru nago, galdera pila da azkazu. Orduan, zuena da hitza, orderditxo bat izango du. Oida, eskatu mikroa, grabatzen ari dikulako ez da. Bestela mikrofono gabe, entzungo zen. Lehenengo eta behin eskerrik asko. Nire galdera dihoazte zuzen duta, Xabier eta Carlosi, gustatuko litzaidake jakitea ez Carlos, Aitor eta Xabierri, zenbateko gastoa suposatzeion udalai mantenimendun, nik oinatiko kanalak zehuzte ezagutzen ditut, eta ibilitan hau, bi azpiegitura, bain dela egun urte baino gehiago eraikizianak, orduan horrek azpiegituretan eta mantenun diru badaka. Bigarren galdera izango litzateke, ea, zentral hidroelektrikoak eukita, beste udalerri batzuk animatuko zenituzketen hori egitea, hori inbiablea dan, hau da, bada erentzi bat, herri bate jaso duna, eta tokatu intzaigu eta aprobetxatzen egitea, hemen etorri zate esplikatu zu eta, Gipuzkoak, badazka egiturak, azpiegiturak eta errekak eta mendiak, nun olako azpiegitura bat sortu lehiken. Jakinda, konservazio legean nola dazkagu. Eta hoxetzean, pixkat, zentrol eta hirugarrena berkatu, etxeko lanak baita Orexako alkateai. Ikuilua dakazue, eta guain modan dago biogestato energia sortzeko aplikazioak. Behaien ikuilua potentea da, ardi deixente dare, hor gorotz bat sortzen da, eta Noruega eta Dinamarkako herrialdatan badaude ez. Eta hain gori dago, Baula Berrian nola nahi dutenin Barcelor eta kafeik igual zentral bat, ez, gasana. Aukera bada, nola ikusten dezuet, hori egian ere galdera. Garen hori guardatuaren horretako eta horrena mantenuarena, ez da? Zentral hidroelektrikoak oinaten ditugunak egun urte pasa ikuste batzuk, hala da, bere garaian Unión Ferrajera arrasateko, nola sortutakoak edo.
eta gero udala bere garatu zituen, horre mantenu kostua badauka lau langile, daude gaur egun udal enpresa den Oñatiko hor jauzitan, baina horrek sortzen duen energiak mantenu kostuak eta langile kostuak beste, edo hortik aurrera ere energia horrek balio du, ezta? Lehen aipatu da moan, izan digu urteak ere €1.000.000 pasa irabaziak izan ditunak. Kasu hori zen, energiak ikaragarri gozula, hori normala ez da izaten. Lau langilek €1.000.000 irabaziak sortzea, begira, ez da bate ohikoa. Kostua dira, egia da gaur egun ezingo litzatekeela halako zentral bat sortu, zentral hidroelektrikoak ezingo litzatekeela sortu, baina gure erronka da hori sortuta dauden horiek gaur egun ikuspegitik buru impacto dixenteko izango lukete, horbigoi asko sartzen delako, baina horreik mantendu, energia berriztagarria sortzeko gai diren heinean, turbinen mantenua eginaz eta beharrezko ekipamentu elektriko-elektronikoa ordezkatuz eta berriztuz, beste hainbat urtetan ere iraun dezak eta nolabait gaur egungo energia berriztagarria sortzeko behar inbertsio modernoagoak izan daitezkeenak, izan eoliko edo fotovoltaikoen buelta horretan, transizio bat egin arte erabili ditzagun, ezta? Beste herriek ez dut uste hori posible izango luketenik, guri gutxienez, ematen digu alde batetik martxan harrapatzen gaitu eta hortik jasotakoak balio digu transizio fase baten teknologia berria diren horiek implementatzeko. Izaban ere, lehenik eta behin, zentral hidroelektriko berrien aukera gaur egun ditugun legedik eta oso zaila ikusiko luke, agian baten bat posible izateke, baina ez dut uste aukera handirik izango lukenik. Mantenimenduaren asuntoan, gutxo gara bera guk baukagu mantenimenduan lan egiten duen pertsona bat, gero azken urteetan asko automatizatu izan dira, ez zain beste arte, eskuz ireki beharreko esiak genituen, eta orduan langile bat zegoen, torrela urremari handia, orduan jun behar zen, izan gauerdia edo zein ordutan jun behar zen, ireki, itxi, zan oso artisaua, esan dezagun, automatizatu da, eta dagoeneko nahiko erraixa da mantenimendu hori eramatea, eta Xabik dion bezala, produkzioak ez dakit lau bider, edo 5 bider beti betetzen du kostu horiek. Eta zuek badaukazue asmoa hidroelektrikoa osatzeko beste zerbaitekin? Esan dezu guzki... Hori, guzki plakekin hori solaze kanpinan ingenuen eta herrian badago asmoa, beti ere pixkat ekonomiaren arabera, hor dako frontoia, egoaldera begirako orientazio gona daukara eta printzipioz hori ditzateke. Eta zuretzako galdera... Biometanizazio zentrala. Horixan nuen goz, kooperatibak asko kudeatzen ditu, orduan ez da arazo bat bere horretan, baina realidade bat da purinena arazo bat dela. Batez lurri kudeatzez eta intentsiboan diharduten gehien bat, behi industria esango genuke, edo behi sektorean arloan. Aukera bat da, beste herrialdetan ere garatu dana, eta nolabaiteko aukera bat eman dezakena, ez? Lehen gai horren bidez, energia sortzeko betikoa da, ez? Nork eta nola eta zer eredutan egiten da noi, ez? Ez da bai edo ez, baizik eta nola. Ikusi beharko litzake, zer egiten da hori nun egiten da, nola egiten da, zenbateko almenarekin, nungoak hartuko ditun, eta batez ere horren sorkuntzako onurak zeinentzako dien, ez? Eta benetan hor sortzen dana, hemen kudeatuko da, hemen geldituko da, eta hemengo onuradunentzako izango da. Izan erabiltzaile familiak, izan industria kasu honetan, uste denez ez dagoet informazio asko, ez? Baina industriara bideratutako proiektu bat izango litzatekelako hori. Baina nik usteet ateak iriki eta aztertu beharreko baliabide bat dela, azkenean baliabide bat da, eta purinak eta simaurrak ere baliabideak.
gisa ulertu behar dira. Bai. Eta justu orain aipatuzu industria proiektu bat izango zela hori orain aipatzen zuen prozesua, horrelako iparraldean adibidez badira bojoka horiek, laborantza industriala versus herrikoia. Eta ez duzue uste berrina gertatzen ari dela gaur egun, modan da eolikoa aipatzea, modan da aipatzea ekosistema eta trantsizio ekologikoa behar dugula, baina ez duzue uste direla garai batean posizionatu behar diren, eta badiren bi modu, industriala, eta bestea herrikoia, herritarra, eta azken finean hartzainek haien ekosistema ezartzen duten bezala autokontsumorako pentsatzea eta kontrolatzea hobeto, zara dut berriz pentsatu behar da dena eta ikusi behar datean hori irikitzen den. Orain ez du inork aipatu nahiz eta erganin izan, baina hemen 3 proiektu daude, zuek esan duzue oso zaila zela Iberdrolarekin lan egitea eta ate irikitzen bali bada horako enpresa mantikei oso bortitza izaiten aldera. Hemen, ez dakite komentario gisa, baina Repsolek baitu 2 proiektu, Hernanitiko izuetara 15 teoriko ejaldoi, dira 100 metrokoak, eta eraitsi behar dira rol asko eta mugitu behar dira lur zati asko, horrek urumeari inpaktu handia egingo du, uholde asko ere siugenik, eta hori kudeantza herrikoia izango da. Ondorioak hemengoek bilduko dute, eta gero bada Endesa ere, 5 teoriko nahi dituena eman, Hernanin eta ere Errenuntzu aldean, eta berriz Repsol beste 7 teoriko artikutzain beste maite dugun artikutzain inguru. Eta hori guzia dira eta beste 15koa da parke naturalaren inguruan, gure etxe ingurutan, ez? Baina bereziki hemengo askorentzat igitarrero ari mazarete gehiago da, ibiltzera joaten giren lekuak, polita ikusten ditugunak eta baina hori baino gehiago da, dira gune batzu, azken finean, ez dakit Urumoia ibaia, uste dut hemengo jendeak saiatu duela behitzen eta garbitzen hainbat urtez, gelditu dira zentral hidroeliko batzu parke naturalarentzat eta orain ateak irikitzen dira Repsol, igual, ez dakit, baina ematen du trantsizio ekologiko industrialari ez direla ateak ixten. Zer da zuen iritzia aurrikiko, uste dut Zumaiak bazuela gai hori, Azpeitin ateak iritzikotan zirelako momentu batean makroproiektu bati. Ez dakit, zer da zuen iritzia aurrikiko, ber egoera, pixkat laborantzan ikusten den egoeran giren, eta zer iritzi duzue makroproiektu. Lau altzat, ez da? Iritzi pertsonaletik. Eta ustot iritziak ere oinatik ematen dut, oinatiko realitate horretako beharrak ikusita. Gure herri industriala da, kooperatiba indartsu batzu daude, kooperatiba horietan 5.000 bat langile egongo dira, ez guztiak oinatin, oinatin asko, eta asko oinatiarrak eta oinatiarrak ez badira deagoiena ingurukoak. Gure egunerokoa industriatik, ni ere horko parten ez, baina beste asko bezala. Industriak ematen digu nolabait soldata eta industria horrek energia baten beharra dauka. Hori ere minimizatzen joan beharko gara, baina oinatik aurrera egiteko kooperatiba horren beharra badaukala esango nuke. Alternatibak ez direlak horren errez batetik bestera etortzen, horren beste lanpostuentzat. Orduan, ni plantatzen dudan adibidez eoliken afera horretan, eta oinatin ere badaukagu espazio bat, oraindik eolikak ipini daitezkena, ez da horren beste zer, esaten duena, inpaktu ambientala jasan behar dunak eta horrek sortzen ditu kalteak jasan behar ditunak izan dadila gutxienik horrek eman dezaken onura jasotzen duen. Hau da, ez nuke nahi, etortze Iberdrola bat edo Repsol gure herrian eolikak ipini eta berak etekin ekonomiko batera nahi duen presioan salduta. Aldiz, herriko kooperatiba horiek izango balira, bertan eolikoa ipiniko luketenak herriko kooperatiba horrek daukaten energia beharra hornitzeko eta aurrera begira ere elektrifikazioan aurrera emateko eta CO2
isuri horrek gutxitzeko, nik begi honez ikusiko nuke noski horrek inpaktu ambiental bat ekarriko lukela eta kalte bat, ez? Baina gutxienez kalte hori sufrituko genukenok, beste alde batetik izan dezagun energia beharra daukagunez, energia hori guretzako izan dadila. Horrela uste dunik oreka bat egon behar dela, ez dela horren beste zer ipintzen den, baizik eta hausnartu behar dugula ere gure eguneroko bizimodua nondik datorren, portzentaia handi bat enbentzat, gure herrian, eta industri horrek ematen aldigun onura hori, onura horrek, industri horrek jarraitzeko energi elektrikoa behar badute, hori ere beste batzuen herritan eta beste leku batzuk kutsatuz sortzea ez dut nik horren solidaria ikusten. Ikusten dut guk energia horren beharra badugu, buru jabetasun batetik alde batetik, baina beste alde batetik ere solidaritatetik, ez? Nik ere ez dut nahi beste leku batzutan sortzeak impactu edo kalte ambiental hori, gero gure industriak onura jasan dezan, onura izan dezan. Orduan, nik eztabaida gehiago eramango nuke deslokalizazio horrek, bakoitzan beharretatik bere ekoizpenan hausnarketa egin dezala. Eta gero horren kudeaketa, nola ez, izan dadila beharra duten horien bideratuta gure kasuan, herritarrak, kooperatiba izan dudan horrek, edo herriko beste enpresak ere izan daitezkeena. Esan dezunakin guztiz ados, ez? Guk egin dugu lanketa bat herrin, honen ingurun, ez dira bat sakona, baina LPS-ean, energia LPS-ean jaurlaritzak argitaratu zuen azkeneko hontan, justu horrexak baditu energia eolikorako egokiak diren lurrak. Seinalizatutako mantxa more horietako bat gure lurretan, edo entzat mugakide den lurretan doalako, ez? Eta guk ere aztertu dugu energia komunitatea izatea eolikoakin probatzeko lehen pausoa, eta idea horrekin, ez? Norbait kanpotik etorri eta jarri beharrean goazengo aurrera hartzea eta goazengo aztertzea gu ditugun baliabideetan, baino iristeko gaitasuna daukagu. Zergatik, etorri behar duna etorrita ere, guk sortu nahi deulako, guk kontrolatu nahi deulako eta guk hartu nahi deulako gure herrin dauden baliabideen ganako erabakiak, ez? Eta hortik abiatuta, nik uste dut, hori jarri behar dela erdigunean, ez? Biogasa egin aipatu duten bezala. Ez da handi txiki dikotomia bat, baizik eta eredu kontua da. Izan daiteke txikitik industriara eta kontrolatzen ez dezuna eta baliabideak beste erregalatzen dizkiezuna. Eta daukagun arazoa da, oraindik ez daukagula eredurik, ez? Nola energia eoliko maila altuko bat, ez dakit teknikoki nola dan, ez? Sorkuntza maila handiko bat, nun herriko kooperatiba batek parte hartzen duen eta sektore publikoak parte hartzen duen edo bertako enpresekin eta bertakoan lekukotuta edo errotuta dagoenez. Baina horrek ez du esan nahi ez danik edo ongo edo ez dago izate hutsu horretatik, ez? Ez dagunik aztertu behar eta ez denik lanketarik egin behar hori ala izateko edo ez degun guk baldintzatu behar, ez? Hori ala izateko. Proiektu batzuk, proiektu askokin ezingo da hori egin. Endesa eta Iberdrola parean dauzkazunean, ez dakitzen da hemen esan duzu Petronor edo ez dakitzenek jarri behar duenean instalazio bat, informazio handirik gabe, noski hor saiatuko udal bezala edo saiatu gaitezke baldintza jartzen herri bezala, udal bezala, baina azkenean kontu honeki behar dena da, irabazteko askotan ez daukazula, ez? Eta askotan udalez gaindik datozen erabaki horiek zuzenean eragiten dizutela. Baina ez handi edo txiki dikotomia hortan, baizik eta ereduan kontutik eta azkenean beti ere guk guretik eta gure kontrolpean izate horrek egun beharko lukela erdigunean, ez? Eta edo behintzat abia puntua hori izatea. Galdera besteik ez da azkarri jaia, gai honekin ere, pixkat oso gain galdera komplejoa izan da, baina igual
baina iruditzen zait, haize horretakin egia eztabaida handia dela sortzen, eta eztabaida horrei ere heldu bertzaiola, baina ezin duela baita eraztu pixkat fokoan du daun, eta igual nik uste udal herritar bezala lehentasunan du dauden. Orduan bai, nik neuk falta montatzete askotan, eztabaida hori zeingo du kontsumoa murrizteko, ez? Eta zein hasikoa, ze gero da pelota ere alde batetik ez. Udalak ez dakar beste, ze industria gai eta hori industriak ez du ez, garraioa gai eta una pelota batetik bestea, eta total buelta enpresa handiatoz, ezer handia jartzea, haien interesako, ez? Orduan, egia eoliko handian kontu egaren nik uste hor, marra hori jarri berdiala argi eta garbi, eta gure ingurunea sozialki biodibertsitatean aldetik eta babestu berdala, eta pixkat hauek izan duen aritikan ere bai, eta gurrutzek ere lehen esan du aurreko galdera erantzun kontu ez dela zer baizik eta nola, eta uste hori ere dela importantiena, oza, izerrota bat impacto beti eukiko, eta ideala litzake alik eta impactu gutxien eukitzea, eta alik eta gero bestia da, orografia aldetikan ere, justu Gipuzkoa, Bizkaia, Araba eta Nafarroa evoluzio, baina oso eremu komplexua gehala, Euskal Herri mailan ere igual, hausnarketa sako batzuk eman beteula, zeinean leku egokiak, non dauden kontsumoak eta pilu batekin zeingo dugu, ez dakit, nik aldera gehiago azkate, baina zentzu hortan hori. Eta esan desuna ez azpeitiko PSP proiektua eta ez dela, hori nik uste dela adibidea beste asko bezala, enpresa asko batu zela, batzuk helburu obiekin besteak helburu ekonomiko zakin eta jazta eta bestelako maskare jarri gabe, eta administrazioa beharia eta pixkatez muga jartzen zentzu hortan, ingurumenan babesan begiratik eta ere, ikustela gero proiektuetako asko ez dira bideragarriak. Alde izan teknikoki ez da bideragarria, edo ekologikoki ez da bideragarria, edo ekonomikoki ez da bideragarria, eta gara sortun. Ikusten dagoela elementu asko kontu hartu berdianak, eta beste egin foku ezin deula astu, eta eragin potentiako horiek izango behar, zer hortik adator industriakin ez, da industriakin zengo deu, edo industria gutxiokin gain bizitzeko, hospitalak eraskotan patzea, eta egia gure gaur egungo bizi eredua mantentzeko energiako hori izugarria behar deula, eta hori ez duela berrizteagarrien bidez hola eta hola horrezkatuko gara hongo terminotan, orduan da, ze sektoretan hasiko gara murrizten ez, eta zatik anez gara azten horren inguruan ere eztabaidatzen, industriako ze sektore dira prescindibiliak, estatu duel indartu inberko dira, edo turismoa zenbaten joan prescindibilia eta zenbaten joan beharrezkoa, eta hona, orduan. Ni horretik galdera horiekin, guanik eta galdera gehiago sortu zaizki, baina uste egia dela, herri bezala, ura bezala eta mugu batzu garri diteula ez, etorkizuna ere ez hipotekatzeko, baina bestalde gure ez egoteko, nola etengabeko prokrastinazio baten, galdera hori beste batzuk eratuko ditu ez. Bai, Nafarroatik etorrita, esaten zenun hegoaldea bereziki ez dela konplexua, baina agian, eta batzutan, jendearik initzien da, herriberan ja eta guri impactua zeinek neurtzen digu, eta egia da, makroparke asko proiektatzen direla halako zonaldetan, baina zuk aipatzen zenun solidaritatea ez da gure aldetik izan edo. Agian, gutxi batzuk jarri eta toki batzuetan egiten duzu beste batzuk ez irentsi behar izatea sekulako makroparkeak zeko, eremu zabalagoa bada, baina herriak ere badaude eta herritarrak badaude. Orduan oso komplexua da, kontsumitzeari guztiarena ez da egin nork helduko dio, baina norbanakoak bakoitzak gure hala moduan beharko genuke, nolabaiteko erabakia gure egunerokoan asko ez dugu egingo eta gero industrian eragin beharko dugu, udalek ere izango dugu gure erantzukizuna. Gure kasuan horri izaban ez dira heldu eta espero dut ez direla helduko horako makroproiektuak, pentsatzen dut gauden eremuagatik, baina ez da energetikoa, baina guk ere hartu dugu erabakiren bat, nolabait turismoari lotutakoak debekatu egin dugu ostatu gehiago zabaltzea. Uste bateako EPEA egin dugu, plan bat, ikusi dugulako hain zuzen ere jende gehiegi dagoela garenerako. Oso herri txikiak gara, jende asko eta oso ondo eta ongitorria mundu guztia, baina denontzako behar bezalako egonaldia izan dadin, esan dugu, gelditu gaitezen, ikus dezagun zer daukagun, eta beharrezko bada zabalduko dugu eskua eta bestela ez. Azkenean horrek ere kontsumo bat dakar, baliabide energetikoak, herriaren baliabideak, jendearen baliabideak ere, nolabait kontsumitu, espazioa bera, totalera dira, baina gehiegizko gauzak, makroproiektuak bezala, gehiegizko jendetza toki batzuetan ere, batzuetan ere hori ere ikusten neurtzen jakin behar dugu. Bai, hondakinak eta garraioa,
jakitasunagatik galdera ez dakit ni ere aurka nago makroproiektu haize makroproiektuetatik ez ekartzen dute Eskandinaviatik eta han badaukate orografia halako makroproiektuak hartzeko, ez? Baina eske proiektu horiek onerako orografia ikusita nezak ez dute balio. Ez, egiko zuten izorratu gauzonak ekarri baino gehiago. Hemen Gipuzkoa eta Bizkaian daukaguna da ura. Ipatu dezute Oñati eta Izabaren kontuak, bereziki uraren kontuekin, zaudete lotuta, ez? Baina ez hemen Gipuzkoan ibaiak dauzkagu, ez? Ez dakit, betidanik ikasi digu, eskolatik hasita eta ze nolako ibaiak dauzkagu, gestendiak ez dakize, eta itxasua daukagu baita, ez? Baina kristos elkasunak ikusten ari gara. Esaten zute, daukazutelako 100 urte baino gehiago daukatela zuek. Buru jobetza aukita, posible izango zen hori eukitzea? Nolabait, legerik ez hori delegatzen duen legerik ez balego. Baina delegatzen du ingurumenaren babesaren aldetik, ez? Aukeragatik, uragatik, Bizkaiak Gipuzkoa, sobera, baina errealitatea da gaur egun badaudela araudi batzuk, bati datuzenak, eta ezin pentsak etzen ari dira presa txiki, edozein presa txiki, pentsak jartzen bagara, kriston eraikin bat, azkenan eraikin bat egin behar da, eta berez, gaur egungo munduan, ez da egite zinezkoa, baina oso Gainera, hidroelektrika funtzionamentu izaten da ura batu altura handi baten, eta gero altura horretatik nolait hori baten bitartez bideratu eta altura hori aprobetxatzen da indarra sortzeko, ez da, eta ideiak emari handi izan dezake, baina hor nolabait sortu behar da altura desberdintasun hori. Orduan, herri batek puntu altuen eta puntu baxuena edo ibaia hasi eta amaitzen den puntuen artean distantze gutxi badago ez dauka potentziarik esaten dena, eziko litzateke. Ez da horren beste ibaiak ematen duen ura, baizik eta ura goian hartu, nolabait enbalsatu edo eta gero hortik turbinatu daitekeena, hori herri guztiak. Ez dago aukera eta gaur egun hori egiteko ere sortu behar dire enpresak eta gure herrian daukagu kanal sistema, hormigoiz egindako kanal sistema guzti horiek egiteko ere sartu beharreko hormigoia ikaragarria da eta horrek ere inguru impacto handi bat sortzen du. Ziurrenik, gaur egungo ikuspegitik, bagian eoliko batek sortu dezakeen beste edo gehiagokoa. Orduan, nik gaur egun deskartatuko nuke, beste gauza bada, bere garaian orain dela 1 urte egin ziren horrek, oraindik erabiltzen jarraitzea, teknologia berriago beste batzuen trantsizioak bitartean, ezta. Berriztagarri energia berriztagarria sortzen dutelako. Baina gaur egungo ikuspegitik ez ginateke joango, halako zerbait sortzera ingurugiro inpaktu latza izango litzateke. Eta itsasoa? Itsasoa ez da gu daukagula, itsasoa munduan, itsasbazterrak leku asko daukate, eta, ni ere naiz aditua horretan, baina dakidanez edo pixkate irakurritakoa teknologikoki asko kostatzen ari da itsasoaren indarra baliatzea, hemen Motrikun ere daude proba pilotuak egiteko eta leku bat, eta baina errentagarritasun ikuspegi batetik oraindik ez da lortu behar beste, horren energia lortzeko sartu behar den struktura edo inbertsioa bueltan emango duen irabaziak oraindik ez du sortzen, eta hori da itsasoa erabiltzen ari gaur egun eolika horiek itsasoan ipintzeko, baina ez horren beste itsasoan gehien bat inpaktu bizuala desagertzen delako, ez baduzu ikusten eolikarik dirudi ez dagoela. Baina horretarako itsasoa bai ari da potentzializatzen, baina marimotriz ero aipatzen den olatuen indarra erabilita ez dago sistemarik besteko energia sortu dezakeenik eta errentagarria izan daitekenik. Horra piloto batzuk bai, baina eskala globalean energia sortzeko. Hori da guztiz, eta horri gehitzeko inpaktu ere badaukate, itsasoan ere badaude bizidunak, eta egiten die kalte. Maremotriza izan, zein, eta bereziki maremotritzak, gehiago, itsasoko eolikoak baino.
baina horiek ere egitura bat daramate eta eraiki egin behar dira. Erlanetik ez ikusten, baina hor daude. Da oso lotuta hasieran Xabierrek esan duenakin, ez da? Ikusten ez deunean eta han gelditzen danean kaltia eta horregatik importantia da jabetzia, oreka bilatu beharko komeniko litzatekeela egotia sortzen den kaltean eta jasotzen duzun artean, beti ere gainera, ardura zure gainatuta, erantzukizunez jokatuta eta solidaritatez. Bide hortatik baina hori eta horreko ere bai, haize rotoak nahi ez ditugu bezala parte handi baten behin eragin ekologikoa batikan, zentral hidroeletikoak ere berdin eragin ekologikoak eta herritar normal bezala errekaztu bezautzen guretzako erreka lagura eta jazta, baina gatutu ekologo batei errekak ze balio dakan, eta zulo handare asko jetzen osorta zintzen atletik. Horren nik uste hori dala, ikuste ez ditu handian guretzako igual, impactu txikiak baina benetan aztezenean aztertzen hori ari desatzen errekak eta emergiali bera eta animalien fluxuak zehatzeko eta horrez orduan haizarrotak impactuak inbezela, zentral hidroeletikoak ere impactuak eta puntu hori da justu zea. Eta gurutzek esan duen bezala, eta hor ere galderan ere batun bezala, nik uste eredua behar da klabia ez, eta eredu industrialak ere dakartzala, bere albo ondorio batzuk, elikaduran eredu industrialak dakartzen bezala, txixekin eta purinekin eta gozo guztioekin zein gero eta arazo komplejoak eragiten ditu edo konpontzeko gero eta saioak eta komplejoa dian momentuko konponbideak lortzen dianez, piskat energiaren arloan erantzekoa da, eredu industrialak alde batetik inpaktu handi dazka, baina bestalde gure gaur egungo bizin baia bermatzeko, piskat batutan emate hori dela, berdeun edo aukera bakarra esotzen guzti piskat dikotomia hori. Eta gero itxasuan da piskat ebatutakoa, baina itxaso gurak ere gatz askoa daka, edozen material erreiteu, janditeu, teknologikoki oso zaila da, eta gero betera itxasuan do energia asko, baina oso banatu, eta ez dala leku baten dakazula energia bat hartzeko edo guzkia ez gara nintxik mateizu, edo izia bezala bezikita dela oso difuminatuta da oso aldakora dagoen. Piskat esanako bidetik teknologiko gira zaitasun ondila da horretako. Bai, momentu honetan horregatik dago eztabaida. Horregatik dago eta ere eztabaida zentratua gehien bat eoliko eta eguzki sistematan horiek dialako eraginkorrenak momentu honetan eta gutxien inbertituta gehien ematen dutena. Kontua da nola jarri algun hor dago. Eoliko kontuak aipatzen direnean, irudikatzen dugu bakarrik eolikoa, baina ez ekartzen duen infrastruktura guztia. Jartzen bat du makro bat da kriston infrastruktura, kristona. Eta ez dakit merezi duen kalte bat, kalte bat superatzeagatik beste kaltea jartzea. Eta gehienez hemengo orografia ikusita ez. Eta karo, iriki behar bali manezu, 6-8 metroko pistak, eoliko bat hilotzeko mendi puntaraino behar duen kurbakin, radioakin eta abar ez dakiz eta gero autopista, elektrizidadeen autopista, elektrizidadeen emateko, ez dakit, Gipuzkoa era bat aldatuta egon bezan. Eanetik eskertuta zorion etortzagatik. Hemen anarin zorionez badaukagu zinema jai handi bat, munduko erralde desberdinak erakusten dizkiguna. Azkenekoan Afrikari buruz aritu, entzun izan du genuen, Kongon dagoen gerra genozidioa, emakumeen bortxaketa, erailketak. Hemen bizigaren bezala biziali izateko, bai Afrikan, bai Amazonian, bai beste lurraldetan egiten ari diren txikizioak, gaur egun oso larriak dira. Eta pixkat iruditzen zait importantea dela horren konstientzia hartzea, zeinen bizkar bizi garen. Horregatik aipatzen ari izaten guztia beharrezkoa da, egiten ari zareten alegina. Iruditzen zait importantea adibidez aipatu dituzuen Orexan eta bestelakoetan balio sozial horiek, komunitarioak, lantzen ari zaretenak oihartzuna ematea, sustatzea, komunikabideetan ez gaude otsuta, halako gauzak entzuten, eta iruditzen zait
lagungarriak direla, kontzientzia sortzen eta jendearen implikazioa bultzatzen. Azkenean, denon erantzukizuna da, munduaren egoera, eta gaur egun hemen bertan ere bizi ditugun justizia. Beraz, batetikan oihartzuna ematen itzen zait importantea. Bestetikan aipatu dituzuen oztopo guztik ez, jartzen dizkizutenak, zuen proiektuak aurrera eraman alizateko, Iberdrola bezalakoen aldetikan. Iruditzen zait horiek ere salatzea eta ezagutaraztea horiek inguruan informatzea oso importantea litzatekeela, ez dakit horren gainean goien arrek edo nork inbako luke lana o ze instituzio, ze komunikabide nola, baina importantea hori ere sozializatzea importantea dela. Azkenean, etorkizunera begira politika publiko komunitarioak izango dialako egin behar ditugunak edo ez da izango. Ez dakite, munduan gaur egun ikustea zein dan eredua, ez nun ispiluan begiratu oso zaila do. Eta beraz gure eredua inbarko dugu, eta nire uste bide publiko komunitario buru jabetzarena da bidea, instituzioa beraldetikan jarri bitartekoak eta herritarrak aldundu eta parte sentitu. Eta hortan ere ez da erresa. Esan dezue askotan jendearen parte hartzea hor, ez da erresa ere bultzatzea. Eta hortan, ipatu duzu Zumaia, egia da, 1 kilometro karratu, Lasarte horiak dauzkazazpi, hor daukazuen muga, justo beste aldean dago, Getari iristen zaizu ondo kontartzaraino, zu arroa taraltzara, eta zauden gertuago Zumaiatik zestuatik baino, ez eta zestuarra kakotzen artean izan da, eta gero daukazu itziar. Eta orduan, claro, zuen azterketa egiten dezuen zuen eremuari begira, baina segurazi zuek ere behar zute eskualde mailako edo beste planifikazio bat, ez egin justu alitzateke zuen bizkar hartzea zuen beharrei erantzun alizatea. Horregatik importantea da planifikazio orokorra, planifikazio komunitarioa, bai herriek behar dugu eskualde bezala planifikatu, pentsatu, eta bai herriak behar du, herrialde guztiak kontutan hartatu, pentsatu eta hortan egitu zara ere hori Nafarroari buruz eta hori itzegin ez. Eta hori da falta dana, eta instituzio nagusiek ukatzen digutena. Pixka bat, planifikazio orokor bat, energiaren inguruan, eta ez, ustea gaur egun dagoen anabasa, non enpresa pribatuek egiten duten, edo saiatzen dira egiten dutena. Falta da, planifikazio publiko hori da exigitu behar duguna instituzio nagusietatik. Zor, ikusi dugu ere, arte giratorioa, birakariak eta nola dauden, eta ze interesa dauden horren pribatuak ez. Orduan, txikitik ere egin behar dugu, egiten ari zarete sekulako lana, zorionak hori ere, eta egin beharko dugu txikitik handira, joan planifikatzen, herriak, eskualdeak, bestelak, eta alden neurri, beste instituzio batzuk hartu, eta horietatik ere publiko komunitarioa bultzatu. Eta ez da erresa, sekulako erronka dauzkau, egoera oso komplikatu dago. Oso erresa da, ez dakit, ezezkoaren eta eskairen askotan hortan erortzea, Lasarte horian egin gasolindegi bat irikiko gure. Gasolindegi beteta daukagu herri hau, berrik irikitze dituzte, eta orduan behar ditugu egia da, alternatibak eta ez erresa. Baina, bueno, lan egin behar da, eta erantzukizunez, eta oztopo guztien aurrean, eta animo, eta segi bide hortan. Beste galdera edo ekarpenik, itxiera erarra manigu Josemarik egun beste. Bai, ondo ibiltzea emazaitze orduan, benetan eskerrik asko, zezanik ez zuei, eta zuen ekarpen guztiak Josemarin atxakotu dugu, baina bestenak ere oso eskertuta, azkenean hau da garrantzitsuena ez da, hitz egitea da, aurrera egin berdolako, ezer ez egitea da jarraitzea daukagunarekin.